Arratsalde guztioi, Orion gara gaurko honetan, estropadak lila larun batero 6etan izaten dira, baina hemen itsasgora gaur 7etan izango da, eta Arraun Elkarteak eta ligak eskatuta, ordu erdi lehenago egin dugu bat gaur zuekin, eta zuzenean jarraituko ditugu hemen estropadak Orioko kanpinaren bandera emakumeentzat, eta baita ere gizonezkoentzat erlojupeko estropada gogorra, bai gaur hemen Oria ibaian, baita ere Ibaizabaleko uretan bihar ambilanpe bandera izango da jokoan, eta badakizue asteburu gogorra datorrela txapelketen artean. Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketak izan genituen asteazkenean, Gipuzkoakoa tirabira eta guztiz, eta datorren asteazkenean izango da Euskadiko txapelketa Lekeition. Beraz, egun bete-beteak lankarga handiarekin kirolari guztientzat. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Txapelketak joan dira, batzuk behintzat, Euskal Herriko txapelketa datorren asteazkenean, hitz egingo dugu, txapelketa mamitsu eta tirabiraz jositako ari buruz batipat, Gipuzkoako ari buruz. Orain estropada Orion, estropada benetan gogorra arraunlarientzat, eta gizon indartsua behar dira gaur batipat, haizea ere indartsu dugula kontuan hartuz, ez? Bai, jauna, estropada nik aipatuko nuke, Mikel, oso fisikoa eta noiz eta segurazki egutegia kargatuen dagoen garaian. Gipuzkoako txapelketan esate baterako mutilak 3 orduan uretan egondakoak dira, eta beraz, nik uste dut gaur entrenatzaile rotazio egin eta horrekin jokatzen ari direla orain, eta bestetik aipatu, hemen estropada fisikoa bai, baina patroiek ere lan handia izango dutela, ura indarrak galtzen joango da, 7etan puntuan da itsasgora, baino herrioan da, eta herrioan toki batetik joan, edo 15-20 metro baborrera edo estriborrera joan, ez da gauza berdina izaten, urkorronteak, ur bihurriak, korriente buruak eta daudelako, eta alde horretatik nik uste dut, gaur estropada oso polita eta dagoeneko bere bidea eta bere tradizioare baduen, estropada ikusteko garaian gaudela. Oso ondo, ea zer dioen Saragandarak lehenik eta bengoz gainera emakumeak izango ditugu lanean, eta sailkapenak berdinketa bat adirazten digu, lehen bi estropaden ostean, Zumaiak bandera bat, San Juanek ere garaipen bat, eta gaur berdinketa hori apurtu ingo da Euskotren Ligari dagokionez. Arratsaldeon Sara, nola ditugu gauzak klubetako ordezkarien armaila horretan? Nor bere tokian dagoia da, arratsaldeon baita zuriren Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak, hemen txetenak prest estropadari begiratzeko, laster minutu gutxian abiatuko da, neskak uretan daude beroketa ariketak egiten. Gaur esan dugu Orion gaude, bisigu eguna hemen, giro paregabean jokatuko da gaurko estropada, San Miguel Liga eta Euskotren Ligako estropada puntuagarria ez gainera gaur KAE 1, KAE 2 eta Galizako ligak ere baditugu Pedreñan, Plentzian eta Koruñaldean, eta estropadan zehar bertan gertatzen dena kontatuko dizuegu. Estropadan zehar gaur, naiz eta erlojupekoa izan, ordezkariekin ere hitz egiteko abagunea izango dugu, Mikel. Ederki bazara, eta bere hasiko da, Euskotren Ligari dagokion estropada, eta bagoaz lehenik eta bengoz, sailkapena errepasatzera, sailkapen nagusian Euskotren Ligari dagokionez, San Juan eta Zumaia, goian, eta 7 puntu, azken estropada Zumaiak irabazi zuen, eta sailkapenari dagokionez berdinketak apurtzeko lehenengoz banderak, eta gero hor, beraz datu hori, liga aurrera doan neurrian geroz eta garrantzitsuagoa da. Biak 7 punturekin. Gero hori jo 3 puntu, Ibaikak ere 3 puntu. Eta berehala hasiko gara, emakumeen lehiarekin, eta protagonista bat ekarriko dugu orain pantailetara hain zuzen ere. Nadet Agirre, Orioko txiki traineruan patroilanetan ari den emakumea, berarekin hitz egin dute lankideek estropada ataria. Bai, aurrenengo aldia da gaina hemen Euskotren Ligan parte hartze dula, eta guretzako berezia da, bintzat jendiagatik handaola, gertu daolako, eta horregatik. Ez dago misterioikan, baina aste honetan hemen ibiliga entrenatzen, eta behintza bakigu rekorridua zein da, etxen izan da behintzat ez dautze dugu, así que, a ber, zemos ateatzen.
Nadeta Agirre, Irrifartxu eta Alai, motibaturik herrian hemen aritzeko, eta zelkapenaren arabera, erlojupeko estropadetan badakizuen lehenik zelkapeneko azkena doala, eta gero poliki-poliki minutuko tartean besteak. Beraz, gaur, emakumeen lehia lehenengo Ibaikak ekingo dio lanari, gero hori jo abiatuko da, jarraian San Juan darrak eta azkenak Zumaiarrak izango dira, eta pronto gara lanari ekiteko, eta egia esan gaur ikusmin galanta, presidente hor izandakoak ere ikusi ditugu hor, Ibon, eta ikuspegi polita, hemendik Orioko Eleiza, plaza, eta esan beharra da, asteburu benetan polita dela, bizigu eguna, bizigu festa hemen, eta estropada festa ere bai, gaur eta bi Ligari dagokionez jarraipena Ibon. Hori da, bi arratsaldez izango da, kae bat ligari dagokion estropada, eta ostegunetik hasita eta igandera arte, bihar arte, bizigu festa ospatzen, hemen Orion. Aipa dezagun, Mikel, ura gora doala eta haizeak norabide berean jotzen duela, beraz, goruntz traineruak ziztu bizian joango dira, eta lanak batez ere ziago hartutakoan izango dituzte. Eta argi ibili sekulako eguraldi aldaketa dagoela iragarrita, txingorra eta dena espero da. Bueno, Sara, ikaratu nahi aldituzu gure kirolariak eta gure zalea. Ikaratu ez. Orain dela ordu, iragarpenak esaten duena. Orain dela ordu bete itxura nahiko iluna zuen, gero argialditxo bat izan dugu, eta ea eusten dio. Ea hor da, Madialen ontzia, Errenteriarrak, Ibarluzea prestatzaile, Uribe Larrea patroilanetan, Aiala eta badoaz. Estropada eremua ongi finkatuta, eta Ibonek lehen adierazi bezala. Kontua handiz eraman behar da ontzia. Batipat horrelako estropada eremutan, eta hau horren adierazle garbia da. Asmatu behar da norabidearekin eta gauza guztiak hartu behar dira kontutan, eta gaur are eta gehiago eguna izetxua dugula kontutan hartu. Hori da, Nadetek berak esan du, azte honetan rekorridoa asko landu dugu, eta esan nahi duena da, herrioak bere sekretuak ditu, hemen nahikoa urba da, sakonera, baino hortzeik aldean eta hor, azkenen toki batzutan gutxixeago, eta hor geixeago heltzen du urak, eta orduan nondi joan ez da berdin izaten. Oraintxe. Ordoaz hori jotarrak zalen txalo artean. Gogoratu, hau entzat garaipen bat izan dela, Euskotren Ligarako txartela lortzea, eta motibatuta baita ere, Gipuzkoako txapelketan hirugarrenak izan zirelako, brontzearen jabe, Ibaikari segundutxo bat sartu eta gero. Eta lehenbiziko estropada hauetan ikusten ari garena, Mikel, Oriotarrak ere iazko urtearekin alderatuta pauso bat gora eman dutela, eta gaurkoz, Ibaikaren parean dabiltzala. Hortxe Claudio Etxeberriak prestatutako emakumeak, eta patroilanetan Nadeta Agirre. Orain zubia pasata, hor korronte bizi-bizia, hor kanala dago, orain azkar joango dira, oso azkar joan ere. Eta Laizter irtengo da, 7 segundo barru, San Juan, hortxe dira. Juan Mari Etxabek prestatutako emakumeak, irtera puntuan, eta badoaz. Hortxe batelerak, Nerea Perez patroilanetan, eta lanean dira San Juan darrak. Gogoratu, Zumaia eta San Juan buruan direla, 7 puntu, eta Araun elkarte bakoitzak garaipen bat aurreko aste buruan. San Juan darren garaipena etxean izan zen, Pasaiako portuko estropadan, Kaixa bandera izan zuten orduan jokoan, eta Zumaiarrek Donostian lortu zuten garaipena, eta Euskolabel saria irabazi zuten bertan. Horretxaberen kuadrilla. Iazko dominatzale nagusiak, Mikel, eta badirudi aurten, Zumaia urte hasiera honetan, Zumaiak iaz baino maila hobea ematen ari dela Zumaia, eta ez da biltzala, iaz bezin ez dakit suelto edo hain lasai, banderak eskuratu San Juan. Hortxe da Zumaia, bai! Badoa Zumaiarra. Telmo de unontzia. Hasierako txampan indartxu, Manterolak prestatutako emakumea. Eta begira hor, aurrekalariak gaur zer daraman. Arraun txikiaren ondoan, txardangoa. Hori herrioko ibaietan eramaten da, zergatik. Herrioan askotan izaten dira, orbelak eta
goiti datozen adarrak eta hor, orduan txardango Plastiko txoren bat eta bat edaki. hori da, behir hor, koazta garbitzeko, aurrera garbitzeko txardangoarekin. Orain, kuriosidadea sartu zait, ea guztiek daramaten. Lehen beti eramaten zen txardangoa. Gogoan dute Jose Luis Ertizia Baserri, garai batean urte askotan gurekin aditu lanetan aritutakoa, eta gainera postu hortan bera Aurrekalari. oso trebea zen, eta beti esatezun. Kalterik ez, hori Kalterik, beharrezko beti tresna. barruan. Beti. Baite itxasuan ere plastiko zaharren bat katiatu hor, Bai. eta uresek entzeko. Eta bezala aurrekalariak hor zilipurdika ibili behar izaten du urak entzeko. Agur, bero bat hemendik, Jose Luis Ertizia Baserri. Bueno, hemen dira ontziak, eta referentziekin laizter hasiko gara, badakizue Joan Etorria, bi luze emakumentzat, guztira itxas 1000 bat eterdi, luze bakoitzean 1389 metro, eta hemen dira San Juan darrak. Orio eta Zumaiaren artean, segundutxo bat markatzen digu GPS-ak Oriotaren alde, baina hau hasi besterik ez da egin. Baina norabideak aztertzen baditugu, antzeman daiteke hor ezberdintasun galanta, Ibon. Hori da kontua, hasieran aurkezpenean esan duguna. Guztiak ez doaz bide berdinetik. Nork asmatuko ote duen, gero ikusiko dugu. Bakoitzak bere estrategia baititu hemen ere. 4:46. Eta orain, Errenteriakoen demora. haizea kontra eta korrontearen aurka. Orain. Sabino Etxabeguren, Ibaika, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, errojupekoan gaur zer izango da, bueno, erabakigarria hemen. Erabakigarria, ez dakit, gaur haize asko dago, ondo ibiltzea irriluan, ondo aukeratzea, nondik juntan non etorri, eta indarrak, karo. Dut gabe. Euskotroen ligarako sailkapena bermatuta, helburua aurten, geroz eta gorago eta gora joan. Bai, dut gabe. Klasifikatorian nahiko justu iritsi gea, sartu gea, eta emandik aurrera, pues, espero dugu igotzea, neska pozik, kluba pozik, eta hori, aber pauso bat ematen dugun, eta guten gana harrapatzen besteok. Sorterik onena Ibaikarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. 4:46 markatu du Ibaikak, hor da Tororillo. Segunduren bat betik. Tira, hortxe, 4:46 hauentzate. Kanpoko ziaboga horretan, asko botako du, bai eizeak eta bai korronteak, eta kosta egingo da, momentuz bintzat garai hontan, ziaboga estuak ikustea. Eta San Juan, momentu batez, hemen dugun datu entxalada honetan, Orio eta Zumaia baino segundutxoren bat bizkorrago, agertu zaigu pantailan. Oazen ba, hortxe ditugu San Juan darrak, Nerea Perez patroilanetan, eta Arraunetxearen paretik aurrera badoaz, balizaren bila, Ibon. Hori da, hortzik aparean, jarri dute, Mikel. Katedratiko asko izango da hori inguruan, bertatik bertara estropada jarraitzen. Asko eta asko, hor. Horrentxe begira hor, nola 4:45 San Juane. Iñaki Arostegi daukat hemen, Oriotarren ordezkaria, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Etxeko estropada antolatzea, ze mozko lana da. Bai, goizetik hemen gabiltza bueltaka, baina, haingoz dena oso ondo irateatzen. Ikusi bestek ez da aurren plaza nola dana horiz jantzita da herri guztia. Eta, haingoz oso ondo dihua gauza eta guztua, bai. Beno, lehen da biziko ziaboga eman da, segundu gutxi, 3 traineruentzak. Bai, badirudi, GPS pixka ez da ondo ematen diferentzia, baina badirudi dana segundu baten gabiltzana, ikusiko du bain Zumaiak ziabogan ze denbora markatzen du, baina, estropa oso polita dihua. Sorterik onena txikrentzat eta sorionak Gipuzkoako txapelketan 3. tokia lortu zenutelako, Venga, eskerrik asko. Bueno, Zumaia bera, baina arrokeriari gabe, Mikel. Hor dator Zumaia, segundu batean, Bai, 4:45. Bigarren luzean erabakiko da badena. zer den, Segundu batean 4 traineruak, Ibon. Bai, baina ez zait iruditzen bukaeran segundo batean izango diren. Orain batetik haizearen eta korrontaren aurka egin beharko dutelako, berriro esango dugu, eta bestetik lehen, zubitik hartutako irudian, ikusten zen Orio esate baterako, erabat bazterraren babesaren bila. Beste batzuk erdirago eta hor diferentziak egongo dira. Begira, anemometroaren datuan goian, iparreki aldetik, eta 14, 17 ere bai, Haize pixka bai, arratsaldea izetxua dugu, bai.
eta Sarari kaso egiten badiogu, eta esperientzia handia du Sarak, eguraldi kontutan, keskatzeko moduk bare, bai, batipat gero, harrituko direnentzat, gizonezkoentzat. Esan dezagun, normalean, euria sartzen denean, haizeak bera egiten duela, Hori bai. Ja, zerren bata edo ze, begira nondi datozen, Ostraera tartetik. Askoz ere metro gehiago egiten, Ostraera tartetik. Hor itxasbera denean, hor arrokak egoten dira. Hor 2-3 metroko ondoa, ez da egongo tarte horretan, baina haizea eta korrontea kentzearren, hortik San Juan eta baita Zumaia ere. Josemi Beraza daukat hemen, San Juan darren ordezkaria, eta bakarri dago referentziak emateko, Beraz harin egingo tzagu elkarrizketa, arratsaldeo. Arratsaldeon, bai. Beno, gaur hemen estropada eremu honetan, eta arlojupekoan, gakoa zein da? Irabaztea. Argi eta garbi. Irabazi nahi dugu, eta egiten dugu, ondo guaz, eta ber. Segundu gutxian, sartu zate lau traineruak lehendabiziko ziagoan, berdintasunaren erakusle, ez da? Bai, hori nabetze gertatzen da izan kontra, eta, gogor guaz, baina, a ber. Hausten den zeuen arteko berdintasuna, ez? Sailkapen nagusiko goiko toki horretan. Bai, hori da gure helburua. Sorterik onena, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Ibaika badator. Ibaika badator, eta San Juan baino 3 moteltxeago, eta Orio luze honetan, GPS-aren datuak aztertuta ere, 6 segunduko atzerapenarekin. San Juan, Zumaia, San Juan, hortxe dago lehia, orain artean ere indartsuenak izan dira, hori bai, diferentziak ez dira beste egunetan bezalakoak. Gaur tarteak askoz ez ere txikiagoak. Hemen Errenteriarra, Aiala Uribelarrea den askatzen, patroia. Eta hor txamaitu dute. 10:26. Pentsa, 4 minutu eta 45 joan dira, eta etortzenia, minutu bat baino gehiago behar izan dute. San Juanek 10:29 lortu zuen garaipena joan zen urtean, eta hori da marka, eta ea ba. Hemen hori jotara. Gaur ere, Orio eta Ibaik elkarren gainean. EPS-ak adierazten duena kontutan hartzen badugu, segundu pare bat moteltxeago Orio Ibaika baino, baina oraindikan badute denbora egoerari buelta emateko. Eta San Juan Zumaia baino 2 segundu bizkorrago. Erreferentzirik onenak San Juan ematen ari da. Segundu bat 2 Zumaiari, estropada puntu hontan Ibaikari 8, Orio 9, Orio errekuperatzen. 40 palan, eta elkarren gainean, oraintxe traineru bat. Orio tarrentzat, 10, 36 eta 84 behin-behineko denbora, segundu eskas. Bat, 10 eta 36 luze, esango dugu Oriorentzat. Ibaikak baino 84 eunen gehiago momentuz. Azkeneko estropadak. Goazen San Juan darrekin. ¡Aprieta, equipo! ¡Aprieta! ¡Esto es! ¡Síguele! Oraintxe ez duteko eskatzen. Nerea Perez, eskatu eta eskatu. Zumaiarekin segundu bateko tartea dago, Bat, bi, gehiago ez. Hemen gaur bukera arteko dara dago. Hemen batelerak! Bai! Orioko kanpinaren bandera eta Euskoten Ligako lidertza daude hemen jokoan San Juan eta Zumaiaren artea. Hor zubian ikusten da, nola gezia jarri duten. Begi asko ditu, bost bai, Orioko zubi honek, eta ondo adierazi eta daukate patroi nondik pasa behar duten. 10:28-02, behin-behineko denbora San Juan darrentzat. Eta hemen dator Zumaia. Orain ez dutu garra dauka Zumaia. 100 metro. San Juan segundu terdi bizkorrago zubipean. Eta biziago, azken txampa biziagoa godu, San Juan. Nagore Osoro, eskatzen. Hor, kronoa goia. Ba, argi.
Txortxeba, Azkenean, segundu bat pasatxo. Segundu terdi, San Juan entzat beraz, garaipena eta ospatzen ari dira San Juan darrak. Bandera, ligan lortutako bigarrena lehenengoa Pasaian, larun batean izan zen baita ere, eta segundu bakar batek erabakiko du hau beraz, bideo finisharen denbora sorta hori behar dugu, baina azkar asko hartu dute, barne lineatik mezu hori, batelere. 10:28, 0-2 hori da San Juan darrentzat pantailan ikusten dudan denbora, eta pentsa daiteke bideo finisharen hausnarketa egina dagoela. Bai, gero Zumaiarentzat 10:29 eta 56, Ibaikarentzat 10:26, 0-0 eta Oriorentzat 10:26, 8 segundutan, lau traineruak, honek esan nahi du, maila nahiko orekatua dela. Hori da, badakigu erlojupegotan beti gauzak estutu egiten direla, eta elkarren gainera etortzen direla traineruak, baina horrek esan nahi du, hemen 10 segundu azpitik lau traineru, maila handia dagoela, eta edozein egunetan, ia edozeinek bandera eraman dezakela. Eta gero entrenatzaileen planak, asmoak, tartean Gipuzkoako txapelketan, Donostian, Kontxan, Zumaia, garaipen garbia, ederra, 10:45, San Juan 9, Orio 14, Ibaika 15. Gaur ordea, ligara etorrita, San Juanek bandera, Orio kanpina bandera beraientzat, eta lidertza ere bai, bigarren bandera lortu dutelako, eta zelkapenean orain San Juanek 11 puntu, Zumaiak 10, Ibaikak 5 eta Oriok 4. Josemi Berazak, San Juan darren ordezkariak eman die barne lineatik zorion, mezu hori bere arranlariei, eta hemen gaude Angel Etxanizaki, bigarren tokiarekin konformatu behar gaurkan, baina oso bukaera estu eta politaz da. Estropa zora garria ikusi dugu kontan, Zeago gandanak alkarren gainean, eta azkenean segundo bat, estropa polita. Nahikoa lan izan dituzte arraunlariek bueltako luze horretan. Jun errexindia, baina etorrera naizia kontra, korrentia kontra, dana kontra. Eta referentziak ere kontra daudenean, beti zailo izaten da, oso estropa polita eta San Juan darrak zorion du eta ez dago besteik. Oso estropada polita, sailkapen nagusiari begira euren alde puntutxo bateko aldea orain, nahiko denboraldi borrokatu espero dugu, Angel? Hori da, puntu bat eta bihar berriro Portugaletea, arek dakarkinakin, ikusiko dugu zen nola hartetzen duen. Bigarren tokiarekin konforme, posik, zorionak, nola ere. Hori da, eskerrik asko. Oso estropada polita ikusi dugu, eta honek gainera, lehen azpimarratu duguna, honek adierazten digu nolako oreka dagoen. Ematen du Zumaia eta San Juan koskatxo bat goitik direla, baina lau ontzien artean tartea oso txikia. Oso estua, koska bat gainetik eta bestetik ari gara eguzen Orio eta Ibaika, hirugarren estropada jarraian, segundo azpiko diferentziarekin, baina San Juanek lehenbiziko zelkoatuak hori, 9 segundu eskaz. Berriro esango dut, horrek esan nahi du, edozeinek, kalearekin fuerte pixka bat izan ezkero eta pixka bat asmatuta, bandera irabazi dezakela. Gaur San Juan darre bezala. Hor da, banderarekin Nerea Perez, Ibonu Egunek, Arraun Elkarteko presidenteak eman dio bandera, eta goazen ordezkariarekin aurrera zara. Josemi Berazarekin nago hemen zoriona. Eskerrik asko. Oso urduri egon zara lehen aurreko elkarrizketan, gainera zu bakarrik erreferentziak emateko, baina azkenean begira nola posak estanda egin du arraunlarien artean. Oso estu izan da eta izugarria, oso posi gaude Bukaera benetan estua, Zumaiarekin segundu bateko aldea, hala izango da, denboraldi osoan zehar, espero baiet, baina gure aldera. Oso estua izango da, Momentu zeuen alde daukasuna, sailkapen nagusia da, gaurko bandera eskuratzeaz gainera, puntu bateko aldea Zumaiarekin. Oso gutxi da, baina, pizkanaka horrera goaz. Da bihar, Portugaleten? Bihar baki dugu non dago estropada, eta, aber ze kalia tokatzen zaigu, eta, hori da suerte. Sorte hon, biharko eta gaurko ez, zorionak. Eskerrik asko. Hor da beraz, San Juan darrek lorturiko garaipena, eta orain goitura ona mantentzeko,
arraunak altzatzeko, pronto izango ditugu berehala, Ibon. Bai, denborak erreparatzen, Mikel, eta adierazgarri pixkat, San Juanek, Juanerakoan 4:45, etortzean 5:43. Minutu bat gehiago, etortzen, joaten baino, pentsa hortik, ze korronte dagoen. Bataz besteko abiadurare emango dizuet, beste datu bat, 12,6 iparrekialdetik aitzea, eta emakumeen txandan horixe izan da abiadura. Tira ba, garaipena San Juan darrentzat, lidertza ere bai, tartetxo bat orain babesleentzat eta berehala gizonezkoen lehia izango dugu hemen Orion San Miguel ligari dagokion 6. jardunaldia eta Orioko kanpinaren bandera izango da joko. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Orion gara gaurko honetan, eta erlojupeko estropada izan dugu emakumeen mailan, baita ere gizonezkoen lehiari dagokionez, erlojupeko lana izango dute arraunlari eta patroi guztiek. San Miguel ligaren 13. jardunaldia, barkatu 13. edizioa, 6. jardunaldia hemen Orion esan beharrik ez dago, estropaden historia luzea dela, Orioko estropadek babesle ezberdinak ere izan dituzte, eta orain Orioko kanpinaren 3. bandera dugu jokoan, baina berez Orioko estropaden 25. edizioa ere bada, eta hori historia modernuari dagokionez. Hortik atzera egiten badugu, zenba jokatu dute dira. Dozen erdi bat liburu betetzeko baina izango genuke, Ibon. Baina gaur egungo zenbakitara etorrita, hoie dira datuak. Eta esan bezala, 6. jardunaldia dugu. Hau aldez aurretik ikus dezagun sailkapen nagusian nola dagoen. Sailkapen nagusian Hondarribiak 57 puntu ditu, orain arteko 5 estropada hoien ostean. Hondarribiak 3 garaipen ditu, Urdaibaik 1 eta Oriok ere 1 Donostian lorturikoa azken estropadan. Urdaibaik 59 puntu, beraz koska handia dago, 8 puntu errenta ederra Hondarribiaren alde, baina oraindik mundu bat falta da. Eta Orio 53rekin 3. Tiran 4. 52rekin, 4 hauek gaur orezko txandan izango dira. Eta sailkapenaren erdikaldean Kabo dugu 51ekin, San Juaneko 35, Kaikuko 31, San Pedroko 30, eta lehen txandan arituko diren ontziak azken 4 postutan doazena. Kastillerok 28, Zierbenak 18, Portugaletek 11 eta San Bertolameuk 5. Eta gogoratu patroien sailkapenean San Juandarrak ditugula goi-goian, Ormazabal eta Endika Perez, 7 puntu dituzte hauek, eta baita ere, Irakoitz, Etxeberria, Oriotarrak ere. Hortxe da, Lakaixa sariari dagokion, sailkapena Zurinaga Kaikutarrak 6, Gorka Aranberri Zarauztarrak, Urdaibaiko patroiak 4, gero Alfonso Diaz da 3rekin, Manzebon Portugaletekoak 2 eta David Alvarezek 1. Eta gogoratu, erlojupeko lana dugula eta araudia jarraituz, sailkapeneko azkena izango da, lehen abiatuko dena, eta gero minutuko tartean Portugalete, Zierbena eta Astillero joango dira lehen txanda honetan. Eta hasi aurretik protagonista bat ekarriko dugu zuen pantailetara, Juan Zunzunegi hain zuzen, Galiziarra bela, Zierbenako entenatzaile lanak ardurak hartu zituen joan zen demoraldian, aurten ere hortxe da, arraunlari haundia bera, bai olimpiarreran eta baita ere tostan ere, hemen txeduzue Zierbenako entrenatzaile. Llegándonos un poco al nivel que esperamos tener y a ver, pues de un comienzo malo, la semana siguiente se empezaron a corregir cosas y parece que por ahora nos falta un poquito de regularidad, porque hacemos el sábado, domingo bien y el otro día un poquito más flojo, pero a ver si conseguimos un fin de semana con los 2 días buenos. A darle, o sea, están las condiciones para poder trabajar bien, intentar tema de marea, eso, pues que no nos afecte, que sí nos afecta, que nos afecte para bien y hacer una regata muy seria y trabajada. Lana eskatzen du, erlojupeko estropadak, eremu honek ere bai, eta lanerako gogoz arraun elkarte guztiak. Lanari ekiten lehenengoa, Meirako San Bertolameu izango da, Moainako 2. ontzia, bigarren adiot, zelkapenari begira eta Tiran herrikoa delako, baina zelkapenean goian dalako.
laugarren postuan. Hauentzat, esan dezakegu, Ibon, Enrique López, Jose Ferralen ordez entrenatzaile postura heldu eta gero, hauxe izan dela normaltasunez eginiko lehenengo astea. Lehenbiziko astea. Osotasunean, normaltasunean entrenatzailearen gustora bere erara eramateko arraunketa eta bar. Eta orduan, oso test garrantzitsua dugu. Oso test garrantzitsua, gainera erlojupekoan, alegia treniru guztiak baldintza berdinetan ariko dira, gaur ez dago kalearen aitzakirik, eta gainera uste dut, Meirak zerbait erakutsi duen ia estropa bakarra, pasaden asteburuko igandekoa izan zela, hortxe izan zuen, Portugalete ea gaur leunean erlojupekoan, Kike Lopezen esku hori, sumatzen azten den, eta Meirak hasi behar du, zerbait egin nahi badu, gaur bertan hasi behar du hemen, egorari bueltak ematen. Jakobo Gaio patroia ez da txartuta, Erne. Bandera gorria goian. Bai! Hasi da Jaun Andreok estropada. Erlojupeko lanean hor dira Galiziarrak hasierako txampa horretan. Eta entrenatzaileak Kikek ondo ezagutzen du. Honek ere, horiako itxasadarrau, hemen 4 urtean aritu baitzen, badaki honek ere, treneruak nondik eraman. Baina oso ondo ezagutzen du. Azkarren oantxe doaz, zubite hortan hor kanala dago, eta orain airean joan berra daukate. Eta bestea funtsezko arlojupekotan, Mikel, lehenbiziko referentziak askotan moralki eta asko markatzen du horrek. Lehenbizikotik referentzi honak markatzen. Barreiro, jarri du Istriborren hankeko lanetan Enrique Lópezek, eta ea aurreko asteburuan mutil guzti estropada baten bateko asmo garbia azaldu zigun, orain poliki-poliki joan behar da, gauza zuzentzen, Portugaleteren bila aritzeko. Portugaletek 11 puntu ditu 6 gehiago zelkapenean, ordoa jarrilera. Patroi lanetan, Joseba Mancebon, hori da Angel Gomezek erabakitakoa gaurkoan. Angel barruan da, aurreko lanetan. Hori da, aurreko lanetan, eta unakaso gaur deigarrena, espaldan, Vitor Marovic sartu duela, Mikel, eta patroi aldaketa, eta pasaden astean ere Andoni García horretik Estriborre eraman zuen, eta pasaden asteko egiturarekin jarraitzen du Angel Gomez. Angel Gomez, gaur ere aurrekalari. Portugaleteko gizonak, zelkapenean 11 puntu. Eta izan daiteke Bizkaiko txapelketan Portugalete lekitxarraren atzetik izan zela, baina argi daukat, eta lekitxarrei asko maite ditut, eta ez dien meriturik enduko, baina argi daukat Angel Gomezen buruan zer izango den. Zalantzari gabe, Liga eta nolabait ere, Meirari arnaza hartzen, ez ustea, eta gaur ere alba dute, mailuarekin jotzea. Eta hor da Zierbena ere, lanean. Eta gaur, lehen ikusita entzun dugun entrenatzaileak, Zunzunegik Vicente Carpintero jarri du patroi lanetan, aurten 2 ditu, Jimeno eta Carpintero. Carpintero patroirik onenari eskainitako sariaren galailea, joan zen urtean, eta Iker Jimeno oso patroi polita, bat itxasoko estropadi begira. Hori da, zehara handikoa eta bar, Jimenok estropa jokatu ditu, eta gaur Carpintero eta kaso deigarriena, Iker Pascual, Miguel, kaiku handi hartan espaldatik ibiltzen zen gizona, gaur kanpoan utzi duela, Buxan eta Paul Galdizekin batera. Eta Zierbenaren inguruan, lehen estropadazia horretik, Zunzunegi berak esan du, erregulartasun falta. Momentuz, ustalean, hori da, iaz ustalia egin zuen, kategorikoa Zierbenak, orduan salbatu zuen maila nik uste dut. Eta aurten ustalea, ez du iazkoa, bezala. Aurten astillero ari da, iazko Zierbena aurten astillero da. Bai, jauna. Ordo astillero. Dani Perezen kuadrilla, aurten Tirango kuadrilla utzi eta Kantabriara. Beste pauso bat bere ibilbidean. Iban Gomez kokatu du gaur, patroi lanetan, aldaketa, eta titularra Castanedo kanpoan utzi du gaur. Hori da, David Perez ere, pasaden astean putzura guantzen aurrekoa, gaur lehorrean utzi du, eta hauek ere txardangoarekin, eta nire ustez, aurtengo errebelazioa, Miguel, eta aurtengo agerpena, astillero. Maila ontan mintzat bai, ez genuen uste, astillerok orain artean, 5 estropadetan 28 puntu bildu behar zituenik. Nik uste, Arraun Elkartean ere,
gehienek ez zutela hori espero, sufrimentu gehiago izango zutela pentsatzen zuten, eta Arraun Elkarte apalentzat, liga hasierako estropada horietan puntu sorta hori biltzea oso albiste erabaki horra izaten da, eta aipatu nahi nuke, hau Dani Perezen ibilbidean ere, tiranen bai, egin zuen, baina Astillerora etorri. Astillero hau hartu, eta apala hau hartu, eta erakusten ari dina, bere alde ere, asko zan edo alegia hor, entrenatzailea badela egon. Zalantzari gabe. Momentuz, erreferentzirik onenak markatzen ari da, eta hortxe da. Lehenengo Ziabogan, San Bertolameu, 4:21. Zoragarria Ziaboga, balantza bateo beste egin dute, begira norabideak, begira zierbenak, nondi joan. Hauek metro gehiago bai, baina horri ikusten da, nolabait kanala edo korronte aprobetxatze aldera, metro gehiago egiten dituztela. Erditik. Begira referentzia, San Bertolameu eta Portugaleteren artean, tarterik ez. Segundu bateko tartea dago, 4 traineroen artean. Segundutxo bai. Astillero ari da, erreferentzi on hori markatzen. Meira eta Zierbenari bat, Portugaleteri 2. Ea Portugalete. Eta noski, berehala izango dute datua. Bai Portugaleteko arraunlariek, beste guztiek ere bai, baina batipat Meira. Meira eta Portugaleteren artean hortxe dago. Segituan, erronka latza. Eta luze erdian ere Larri Bili hor entrenatzailea edo laguntzaileen bat kokatu izatea, eta referentziak izatea. Argi! Bueno, bai. 4:21. Bai. Zeinen ondo ibili den aurrekalaria, Arrauna atera behar izan du, bestela, esperientzia handia du, Angel Gomezek berak. Zeinen garbi ikusi den. Pedreñan bere garaian zenbat estropada horrela, Angelek. Eta begira, Zierbena eta San Bertolameuren artean, segundu bat besterik ez. Astillero ari da, erreferentziarik onenak markatzen, 2 segundu guztiei. Eta momentuz esan dezakeguna da, lehen luzean, San Bertolameuk Portugaleteren lan hori orekatu duela. Alberto Meira, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos viendo que los tiempos no varían mucho. De momento, buen comienzo de regata. Sí, bueno, pero con respecto a nosotros, con respecto a Porto, la semana pasada, los anteriores, en el primer largo ya nos quitaban bastante diferencia. Y hoy estamos ahí con ellos, hemos mejorado un poco en la virada y demás, y nos seguimos manteniendo un poco ahí, por lo menos con Porto. Estáis todos a menos de un segundo. Fíjate, acaba de virar Zierben ahora y también a centésimas. Sí, eso ya es, para nosotros es algo positivo, porque en las regatas anteriores se nos habían escapado ya en el primer largo entre 5 y 6 segundos como mínimo. Mucha suerte para Meira. Vamos a intentarlo. Hasta luego. Morala rekuperatu behar dute, hortxe daude. Eta besteen demorako betzen ari dena Astillero da. Igual es en final. Goazen Kantabriarekin. Atentos, vamos a entrar en boya. Necesita levantar esto. En 2, 1, 2, y esa boya. 1. Oren txamarrekoa. 2, 3. Horrankekoak, Lester, zilatuko duen. 6, 7, perdí. Vamos. Y vamos. Iriondo aurrekoak hartu du, Arrauna 4:28, ontzi bat bizkorrago Astillero. Hori da, eta 4 minutu terdian ontzi bat ateratzea zerbait bada, Oso azkar doaz treneruak, eta oso referentzi politia Astillerorena. Eta hor lehen ikusi duguna, Meirako trenerua zeharo estrigurrera torria zela. Laster ekarriko dizuegu beste protagonista bat, baina jakizuek abil ligako estrobada puntuagarria bukatu indela plentzian, Hondarribiak eskuratu duela garaipena, eta sailkapen nagusari begira puri-purian, biek Kastrok eta Hondarribiak 50 punturekin jarri baitira. Puntu jandizkio beraz gaur, Castro 3. Kastrok 50 bat zituen, Hondarribibek 29, orain oreka Kaeli Ligan. 6etan Pedreñan izango dira, eta Kaeli Liga beti da albiste, txanda honetan ari diren ontzientzat, Galiziakoa ere bai, Galizian esan genizuen aurreko asteburuan, orain artean Amegrobe dela liderrete indartsuena. 24 puntu bildu ditu, Perillon dute estropada gaur, Ares bigarrena 18rekin da, Mugardosek 17, Pueblak 16. Amegrobe joan zen urtean ere playoffean aritu zen, eta aurten ere Portelaren taldea hortxe dago indartsu hasiera.
Erreferentzi oso onak Astillerok eta orain, bigarren luze honetan Ibon ematen du Meira sufritzen ari dela. Hori da. Astillerok Zierbenari 3, Porturi 4 eta Samertola Meuri 6-7. Hori da, Meirarentzat txarra, Portugaleteren denboretan zela Ziabogan, eta orain baldintzako gortu direnean, haizearen aurka eta korrontearen aurka, badirudi Portugaletek nagusitzen ari dela. Orain zubipetik, korronteak hemen txartzen du segurazki indarri gehien. Ordu, zuloa Samertola Meu. Astillerok orain 8 Samertola Meuri, Zierbenari 3, Portugaleteri 5. Hemen batioak agertu behar dira, Ibon. Bai, hemen lehen ere esan dugu aurkezpenan, estropada oso fizikoa, hemen paladanak balekoak dira, hemen ez dago olaturik, eta jo beharra dago hemen gogotik. Oraintxe, balizaren bila. Ika, Hola esan dio, Pikeiroa da, aurrekalaria Galizieraz. Ez duen, espaldi da, entzun, Mikel. Pika, nola esan dion, Hor da bera. San Bertolameu, 9:54 kronoa, lan erdita. Desarrolla! Eta bigarren Ziabogarako bidea Portugalete daukagu, Aitor Uribarri, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Beno, segundu bakarreko aldiarekin heldu zarete lehen da biziko Ziabogara, orain nahikoa lan daukazu bueltarako, ez da? Bai, ez da oso urduritasuna eta ez da gara egiten gure estropada. Gaurkoan, ez duten nahi zaten? Gaurkoan eta denbora guztietan, ez daki zer jasotzen da, baina ezin dugu gure estropada aurkitu. Eta hori zer gaitikote? Ez daki jende berria eta estropada desberdina eta denak koordinatzeko oso zaila da guretzat. Bueno, ala eta guztiz ere Meiraren aurretik iritsi zarete bigarren. Meiraren aurretik bai, baina Zierbena eta Astilleroen aurretik uste dut ezin. No, sorterik onena jarrierentzat, Eskerrik asko zuei. Bueno, gutxienez, jetxiera automatikoa saihestea da, lehenengo erronka beti. Gero, playoffa gainditzea aldala, baina 5 segundo lan erditan, bueno, diferentzia bada, erlojupeko batean, baina ez da arrokerian diri gabekoa, Eta 5 segundo horiek luze horretan, bigarren luzean ateratako. Okerra txikia behar du. Hemen dator Zierbena. Jende asko, nola ez, hori jon, estropada bertatik bertara ikusteko, etxetik ere bai, alkoira irten da asko. Maria bete-betearekin. Zapia jarri, bandera jarri, eta lasai bertatik estropada ikustera, etxetik irten gabe. Horrentxe Zierbena. Balantza, Bai, balantza handia. Eta barruko Ziaba honetan korronteak eta izeak tira egiten duenez patroiak, zabalago sartu behar dute, gero korronteak berak bakarri sartzen ditu, balizaren kontra. 9:57 Zierbenak orain arteko erreferentziarik onena hori da, baina Erne Astillero 5 segundu bizkorrago da torreta. Orantxe zubipetik Astillero. Astillero, balizaren bila datu. Hor dira kantaurea. Zierbenari 6, Porturi 8, Meirari 13. Estropada egiten ari dira. Bai, eta Gomez patroia, gaztea, Mikel, ahotxata entzunez, lotxagabe, Zarrauna sartu. Hor dira ba. 9:40. Astillerok markatu du referentzia. Zeinen azkarrari diren ontzi guztiak Ziaboa ematen. Urtetik urtera, guztiek, Lima pasa behar non baiten eta Ziaboetan ere, ia Ziaboa kaskarrik ez da ikusten olako baldintzetan, erreketan eta itxaso handa bai, tarteka baldintzak muturrekoak direnean baino. Aizu eta Portugalete ez da hain urruti ba, lehen ordezkariak Sarari esan dio, bai gea, atzean utzi dugu San Bertolameu, baina Zierbena ezin dugu harrapatu, 2 segundu, Zierbena aurretik da, baina Zierbena eta Porturen artean 2 segundutxo. Horre lan erditako demorak ikusten ari gara, Astillero Zierbenari 6, Porturi 8, San Bertolameuri 13, orain 7 Zierbenari, Porturi 9 eta San Bertolameuri 15. Bai. Orain, erdilanetatik aurrera izaten ditu, Meirak lanik handienak, eta gaur ere, badirudi, Kike Lopezenek
Hauentzat hasi dela gurutze bidea. Begira 3 traineruak hor hemen. Erditik. Korronte aprobetxatzeko. Eta San Bertolameu hain urruti parregarri ez, baina koska garbi bat antzematen da, Ibon. Gainera erlojupekoan, Erlojupekoan badakigu, kontuak ez dut egiten direla, eta Portugaleterekin 6 segundu galduek, 2 traineru galduek, lehen esan dudana. Bada eta ez da. Eta hor beste kontu izaten da, beti atzetik. Dagoeneko 6. estropada eta joera beti atzetik. Kontuz Zierbena eta Porturen arteko tartea txikia da eta, hemen bai, azken maniobra hau erabaki horra izan daitekela, 2 segundu bizkorrago Zierbena, baina hori hutsaren urrengoa da. José Manuel Ortiz zioen 2 más que Portu. Estamos viendo que estáis marcando bastante tiempo parejo, ¿verdad? Herrerías, presidente, buenas tardes. Sí, estamos ahí. Bueno, en una contrarreloj lo que es, las diferencias son muy pequeñas. Entonces, pues bueno, vamos otra vez, creo que delante de Portu y de Meira y detrás de Astillero y bueno, pues a ver lo que transcurre de aquí al final de regata. Es cierto que Astillero está marcando el mejor tiempo en esta tanda. El objetivo de Zierbena, en cualquier caso, sigue siendo tomarle la delantera a Portu. Bueno, ir poco a poco sumando puntos y ir librando de la quema. José Luis, mucha suerte para Zierbena, gracias. Eskerrik asko. Herrerias jaunaren azalpenak izan dira. Animometroak orain, une honetan markatzen digu 15 kilometroko abiadura, mendebaldetik, baina, bueno, gora behintzat ez du egin. Hori da, 7retan, ere esan dugu itxaz gora, eta normalena, urak gora egina ala, 7tara arrimatu ala, indarra galduko du korronteak eta iziak ere bai. Portu, 14 eta 44. 11 segundu bizkorra. 11 segundu, hori mai, tartea. Traineru terdiko abantaila jarrileraren alde. Atzeko astu eta Zierbenarekin dute lehia. Bai. Eta Zierbenak lehen Zunzunegik erregulartasun falta aipatu du, gaur ez dakipa, bere bertsiorik ona bintzat edonena ez da azaltzen ari. Ezkerraldeko traineru zuria. Tarteka, estropada hon bat bai, baina ezin du salto hori eman, ez? Nik uste Galiziako bigarrengoa egin zuela txukuna. Bai, jauna, Moañakoa. Zunzunegi bera anketi jarri zuten egunean, eta izenak eta erreparatuta, Mikel, haure inoiz aipatu dugu, izenak tekaen da ebilitakoak, eta maila hondian ebilitakoak, eta hor baino. Hemen asmatu egin behar izaten da. Izenarekin bakarrik ez da irabazte. Lehen ez eta orain ere ez. Taldean egin beharreko kirola da, eta askotan ez dakipa aztu egiten zaigu hori. 14 eta 43an gelditu dute kronoa. Segundo bakarra, Uste segundu txolenago gelditu eta lego kela gaizki. Guazen Astilleroko mutilekin. Vamos a hacer bloque. Vamos. Va, 2. 2, vamos ya. Zierbenari 10 segundu, Porturi 11, Meirari 22. Nos vamos con 10. 10 askatu die. 2. Dute balizan. Begira, bukatzeko denbora hartuz, presari gabe arraunean. Etzan da, buka. 5, perdi! Abisu horrekalariari. ¡Vamos, Timón! Bizi. Ederraziagoa, Abiadura mantenduz. Bai. Hori zabal zamarraterako dira propio. Hortzeik aldeko babesa bilatzera. Eta horrein sufritu behar dute. 11 delante de Zierbena. ¿Quién se viene por los 15? ¡En 2, de la casa! Zierbena eta Porturen artean, segundutxo bat bi dantzan. Esterik ez. Forma y atrás. Posik doaz Astilleroko. Acabar. Eta irrifartxo ikusten dugu presidentea Saragandaren aldamenea. Hala da bai, Garate jauna irrifartxo ikusten ari gara, izan ere denborarik onena markatzen ari da Astillero. Buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. De momento esta tanda está dominada. Bueno, está dominada. Nuestra pretensión hoy es hacer una buena tanda, ganar y sacarle puntos al resto de los equipos y a ver si podemos optar a
mejor posición de cara a la clasificación general. 10 segundos de ventaja en esta última ciaboga, un último largo en el que la corriente tira. Esperemos. Bueno, pues que los que vienen en las tandas siguientes van a tener más ventaja porque les va a tirar menos la corriente, pero bueno, esperemos que el último largo Astillero se sobreponga y consiga mantener esta distancia y vuelvo a repetir, hacer un buen tiempo para lo que queda de regata. Mucha suerte, gracias. Muchas gracias. Astillero nagusi da hemen garbi, eta posik Garate jauna. Erne Zierbena eta Porturen artean, eunenekoak izan daitezke eta helmugan. Segundu bateko tartean datoz biak. Segundu bakarrean. Eta Porturentzat oso garrantzitsua litzateke hor. Batetik urbildu eta bestetik bat gehiago sartu San Meuri. Hori da. Azkenari. Eta moralari dagokionez eta psikologikoki ere oso garrantzitsu izango litzateke. Eta normalean ez da berdina izaten atzetik aurrera datorrenaren indarra edo goiti bera amiltzen ari denaren. Los bompas tienen que ir todos, si no lo van. Eta hemen beste kontua lehen aipatu duguna, begira, etorri dira estriborretik, baztarretik, eta orain, erdiko zulo hortatik sartu behar dute erremediorik gabe, gezia hor bakarri jarri diete, antolatzaileek, eta metro kontua ere oso garrantzitsu izango da. Bide galtzen kontua. 26 segundoko atzerapena, Astillero 26 segundu San Meuri, Portuk eta Zierbenak 15. Gaur ere erori azkenerako, meira. Bai. Aterka ontzia, hortzak estutu eta azken txampan, bai San Bertolameu, 20 minutu eta 14 segundu. 20 eta 14. Bigarren posturako burruka ikaragarria. Erne Portugaleterekin une honetan, Zierbena baino, segundu txuren bat bizkorrago da bileta. Hor dator jarrilera. Bizi, Dena eskatzen, atzera dio Mantzebone. Mutila handia da bera eta hor makurtuta erabat patroia. Makurtuta, 52 paladan, Portugalete. Zierbena baino segundu txoren bat bizkorrago. Urrezko segundua izan daiteke hori jarrilerako entzat. 19 eta 15. Estutu dute babukeran, Beharko, Ibon, beharko. Ea ba. Zierbena dagoeneko herrioaren erdialdetik, Nik uste dut Portu beranduago sartu dela. Pare-parean dira, Segundu bateko tartean Portu eta Zierbena. Bideo finishak erabaki dezake. Hauen arteko norgeiago. 20 eta 14 San Bertolameu, Portugaletek 19, 55 eta 64 behin-behineko denbora. Hauek ere bizi, 41 paladan. Baina ez dakipa, presa puntuarekin ez ote datu zen. Hor dira ba. 3, 4, hortxe, Begira. Segundu erdia. Aurretik. 19, 45 eta 24. Behin-behinekoa da. Vamos a cerrar. Azkar argitzen dugula. 2. Bien bitartean, Astillero. Txanda horretako erregea. Sigue. Arrancar mucho. Iban Gomezek hiru aldiz izan du, bloke hitza, hori eskatzen da, denak batera jotzen. Atrás! Sigue! Hau ere, joaldia horrentxe. Bizi, azken txampan San Jose 15 garrena. Handia egin dute Kantabriarrek. Ondo irabazitan da. Bai Astillero, 19 eta 44. Astillero oso estropada hona egin du hemen, erlojupeko leia honetan eta begira gertuta enteratzailea posik izango da. Gero bideoan ikusten duenean lan hori eta izango du. Hori da. Ustu dituk nire mutilak. Eta mutilak, ustuta hor portilak ikusten genuen estriborrankeko horrela bukatu behar da. Eta gaur ere Astillerok erakutsi du aurreko post estropadetan azaldu duena. Txanda honetan gehiago dela. Hemen bideo finisharen datuak errepasatu eta gero Astillerok 19, 44, 72,
Zierbena bigarren, 10:40 tartera, Portugalete hirugarren, 10:82, ia segundu erdi bat izan da hor, Zierbenaren alde. Samertolameu laugarren, 20:14, ia minutu erdiko atzerapena. Txanda hontan 8 falta dira, zenkapenan goiti diren 8 hoiek, iragarkiak eta berehala bigarren txandan, lehenengo San Pedro izango dugu lanean eta minutuko tartean gero, Kaiku, San Juan eta Cabo da Cruz. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, denborarik honen astillerok 19:44 lehen txandako garaileak, orain bigarren txandan lehenengo San Pedro hasiko da lanean, eta gero Kaiku, San Juan eta Cabo minutu bateko tartean. Eta lankideok prest baldin badugu, Gustavo Vázquez ekarriko dugu pantailetara, Cabo da Cruzeko entrenatzailea, eta berehala gara txanda zuzenean jarraitzeko pronto. Nada, pues viendo los últimos resultados, si fuéramos capaces de estar entre los 6 primeros como en estas últimas 5 regatas, pues el objetivo prioritario estaría cumplido, pero bueno, de todo que venga de ahí para arriba no renunciamos a nada, peleamos por estar lo más alto posible y bueno, y eso haremos, intentar hacer la mejor regata posible. Va a ser una regata dura en Río con este calor, pero bueno, ya que vamos solos, intentar no perder la remada, todo lo contrario, intentar remar bien, sentir el bote y a ver si somos capaces de hacer un buen puesto. Arraunean ondo egin, Gustavo Vázquezen hitzak Cabo da Cruzeko prestatzailea. San Pedro lanean da, eta minutuko tartean denak izango ditugu orain hortxe. San Pedro hori dagokionez gaur, 11 erdian, motorra ipatu dugu lehen, eta motorra hortxe idilute, motorra baldak eta aizperrok. Uztarria ederra, Mikel, gerrirako, haze uztarpea. San Pedro, Gipuzkoako txapelketan, nire ustez, aurtengo mailarik apalena, San Pedro hori, azte azkenean ikusi genion, eta begira, gaur irtera bintzat bikaina egin dute, 5. paladarako luze arraunean, jarria behi zeuden. Erne Kaiku prest da eta. Kaiko txapeldun orde. Azte azkenean Lekeition egindako estropadan. Urdaibaiko 20-0-6koa markatu zuen Kaiku, 7 gehiago, Zierbena 3. 35 laugarren Lekitzarra, 43. Eta estropada txukun xamarra egin zuen Kaiku Bizkaiko txapelketan. Naiz eta bukaeran bermeotarrak txapeldun izan. Emaitzari dagokionez, aurtengo emaitzarik onena, Bizkaiko txapelketan, sentsazio ona emanez. Kaleak eta ikusita, 4. kaleti zen, Lekeition, Kaiku lehenbizikotik Urdaibai, han egon zirenek diotenez, kale hobea bezala, baino gainean izan ziren, eta ipagarri, Mikel Calleja, orain arte estribor espaldan ikusi dugun Lekitzarra, hankera ekarri zuela Jose Luis Portak azte azkenean, eta gaur ere hortxe jarraitzen duela. Carlos Rodríguez. Hori da. Beste bandan. Carlos Rodríguez eta Eder Duran espaldara eraman duela. Ea ba. San Juan Narrak prest. Ormazabal patroiak utzi du estatxa eta badoa. Joseba Fernández prestatzaile. Ababorren, Ixera Txuriarekin makarra bera da, Ababorren, eta Istriborren espaldan murgi ondo Bixerakin baita. Hori da, eta Joseba Fernández aipatuta, aurten 3. tostan, badakigu jakin, gusta dezaiola tosta batetik bestera biltzea, aurten, 3. tosta horretan dabil, eta bueno, Bedia lehorrean utzi du, beste baita Raraz, Arzailuz, Egoiz González, Xabi Zabola eta gaur Ormazabal patroi. San Juan Narrak. Eta irteeran prestatzen jadanik, 15 segundu barru iztengo da, Cabo da Cruz. Oso demoraldi ona egiten ari den kuadrilla, Galiziarra, Boirokoa. Gogoratu, zerkapenean, Cabo 5. dela 41, San Juaneko 35, Kaikuko 21, San Pedroko 30. Gabado asistu bizian Cabo. Begira irtera, oraindik zeharo, etzaten hasi gabe, treneruak abiadura pixkatazten dutenean, hasiko dira mutilak, geixeago etzanaz. Zerradilla eta Lojo, urrezko bikotea, begira, zer ritmoa. 49 paladan aritzeko, eta hor Rama Virginen bat edo.
Babor hankekoaren, txeparreraren gainean hor argazki bat edo, ikusten zen. Tablet bat edo iruditu zaitagin. Bai? Ordenagailuren ez dakit. Niri berriz, Mikel, pentsa, ama Virginia bat ozea euskalo. Oituta zaude horrelakoak ikusten da. Zuke jartzen zenitun entenatzaile garaian, Ibon. Jarri egiten zizkibuten guri, eta gero, bada espadara jartzen genituen guri. Erramuak eta eskapularioak eta... Begira, luzatu dute dagoeneko, arraunketa. Bien bitartean, Pasaitarrak, San Pedrotarrak, hortzik aparera aldatuta. Ea ba. Hor da San Pedro. Astillerok 4:28 kronoa markatu du, Ziaboga garaia. Eta San Pedrok, Astillerok baino gehiago markatuko du, Mikel, baina korronteak indarra galdu duelako, eta nik uste dut, etorri, oraintxe korrontea dagoela geldik, eta horrezko txandarako segurazki, buelta eman egongo da. 4:34. Juan etorri eginda, aztertuko dugu. San Pedrok, 4:34. Eta pentsazazue, lehen txandako motelenak, Samertolameuk 4:31 egin du. Pentsa, eta San Pedro meirak baino 3 segundo gehiago, irakurketa, itxaron dezagun erdilanetara, baino garbi zamarra da. Korronteak indarra galdu du, marea punta garaia heltzen ari delako, eta laizte ura bera hasiko da. Hemen da Kaiku. Hortaren kuadrilla. Badakigu entrenamentu gogorrak egin dituztela aste honetan. Legezarrekoa da Jose Luis. Gauzak ez duazela nahi bezain ondo. Guazen gehiago entrenatzera. Egurra. 4:31. Hauek ere, nondi joan, badakite baderki. Pedro baino 3 segundu bizkorrago, baina Astillerok 4:28 markatu. Baina San Pedro honi, lehenbiziko luzean 3 segundo sartzea, aipagarria iruditzen zait. Bai, eta Kaiku, Kabo baino 6-7 segundu bizkorrago. Bada zerbait. Bada zerbait, baina Kaborekin hortaraxe akaso lehenbiziko 3-4 minutuan hainbeste ez, baina azkar galtzen dute Kaboko hauek, baina gero eutsi egiten diote. Ea gaur. Hemen da, San Juan. Ormazabal. Eta Ziztiaga horrekalari. Hortxe maniobran. Horain txekateatu du Ziztiagak. 4:34 gelditu dute kronoa. San Pedroren denboran hain zuzen. Hemen Galiziarrak! Bai! Macho! Kaiku baino 8 motelako, Deixente da, igual. Deixente galduta, erlojupekoan, hor lehunetan, onbeste galtzea. Lehenbiziko luzetan ez dira maila apartekoak, Kabokoak, baina gaur, ez dakipa, gehitxo galtzen. San Juan esope direnari. Falta zitzaigun, agertzen zaigun. Orain entrenatzaile guztiak egongo dira, herriari begira, ea urak buelta hartu duen, horren arabera norabidea erabakitzeko. Erdira joan, baztarrera joan. Acaba, Toño. Sigue valor. ¡Listos! Toño Martínez oio egin dio, Alfonso Díazek aurrekoari. 4:42. ¡Vámonos, largo! Kiragarri galduta. Hortzak iztutu eta egingo diote orain lanari. 11 segundu galduta, Kaikurekin, Ea, lan erditan, Ibon. Etorri, ezkarrago etorriko dira. Jose Manuel Oiarbiderekin nago hemen, ordezkarien Armaian, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ikusi berri dugu lehendabiziko Ziaboga hartuta lau traineruak,
denbora berean San Juanekin batera. Bai, Kaiku girua segundo aurretikan, San Juanekin paretsu bat, baina sorpresa ematen ditena da, kabo, bastante atzak, gelditu dara lehenbiziko ziagokat. Iasan bai, denbora asko galduta, eta lehendabiziko txandarekin alderaketa eginda, Astillerok markatu du denborarik onena. Bai, mareak ezoz esan nahiko zuen, momentu hortan, baina ikusi beharko abiarren ziagoan ze diferentzi dauden. Garate Astilleroko presidenteak esan digu, akaso, urrengo txandakoek baldintza hobeagoak izango zituztela. Ez dakit, ikusi beharkoa, marea igual hobeto izango dute azkeneko txandakoak, baina igual ja kanbiatzen baldin badu, kontuz. Eta ala dago iragarrita gainera. Bai, horregatik esaten dizut, kontuz. Sorterik onena Libiarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Orantxe garbi, San Juanen denbora badugu pantailan. Kaikuk San Juani lau, San Pedrori bost, Kabori amaika. Berriro Galiziaren ontziragoa. Sigue! ¡Oba! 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 ¡Acaba! ¡Acaba! ¡Bai entrada! ¡Bai entrada! Zenen kontzertrua mutilak, Lanera jarri, ia ergometroan bezala gaur hemen. Ia ergometroan bezala, palantzarik ez, eta hauen eskarmentuarekin eta, eta goneko posturak eta palak hartuta, tira bestelanik ez gaur. Lan erditan hemen dator San Pedro, begira zer gertatu den ora. San Pedro Astillero baino, bizkorrago agian edo parean, 9 eta 40. Libiak maniobra egin eta badoaz. Beste biluz egin behar dira. Escúchame, en el puente son 20 aboya. ¡Que no! Kaiku San Juan baino, lau bost bizkorrago. Ahí las tienes. San Pedrori 6, Kabori amaika. Hor Zurinagak esan du. Zubitik aurrera hogei direla, keixiago izango dira. 27, 28 ere bai. Atrás! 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 Atzera eta atzera eskatuz, eta bukaeran eskatuko du, Bukaeran, horretxe. Azkar sartzeko, Lehenago eskatzea alperrikako da. Oskar Gomezek arrauna zartu. Baborrak erantzure egin gabe. Eta 34. Baborreko arraunariak iak erantzure ez dira egin. Zer den, Orain arteko kronorik onena lan erditan. Astillero eta San Pedro baino 6 bizkorrago. Bi ontzi, hori da San Juanekiko Kaikuk duen abantaila. Kaikuren denbora guztian, jarraian ditugu pantailan, San Juan darrena baditu, zartu irten batzuk eta horretik batzutan ez dauzkagu erreferentzi guztiak, baina orain bai, garbi, Kaikuk San Juan eta San Pedrori 6, Kabori amairu, lan erdi. Ega San Juan darrak ere. Joseba Fernandezekin aste azkenean hitz egiten, eta esaten zegoen esperantza koskorra bazuela, goikoei egun ematean, koske egiteko ere. Nik uste dut itxasuan aukera gehiago izango dutela, gaur baino. 9 eta 40. San Pedro eta Astilleroren denboratan. Ordoa. ¡Sigue atrás! Kabo orain 14 segunduko atzerapenarekin. ¡Entra Serra ahora! ¡Entra allí! ¡Entra allí! ¡Entra Cava! ¡Entra Cava! Iakekoak palari arraunari begiratu ere egin gabe. ¡Estira largo! Beharrik ere ez. ¡Oba! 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 ¡Largo atrás! ¡Largo atrás! ¡Largo atrás! ¡Largo, sigue! Orain hor jarraituko dute, bukaeran, 10 jo arte. Baina urruti dira, Ibon. Bai, gaur bai, 14 segundu. Kaikuk Kabori. Kaikuk 9 eta 34koa. Behar izan du lan erdi. ¡Atentos! ¡Listos! ¡Ay! 9 eta 50. ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Vámonos! Gaurratzera. Egun gogorra izan daiteke gaurko akaboko entzat, Zailkapen nagusian 5. tokian dira.
baina behin-behineko sailkapenean orain 8 ontziren arteko datuak gurutzatuta, 7. legoke, Portugaleteren atzetik, eta Samerto Lameu baino 4 segundu bizkorrago joan etorri eginda. Meiraren aurretik bakarrik, eta orain arte maila ona ez ezik erregularrak ere izan dira, eta gaur atzaldea momentuz ez doa ondo, kaboko entzat. Joaquín Rodríguez ordezkariari galdetuko diogu. Buenas tardes, Joaquín. Hola, buenas tardes. Las cosas no marchan nada bien para Cabo a mitad de regata, ¿verdad? No, hoy no pintan muy bien, pero bueno, esperemos a ver en estos 2 largos que nos quedan, a ver si recuperamos un poquito. ¿Qué le está pasando a vuestra tainera? No, pues nada, a ver, estamos con las mismas dotaciones, no ha habido ningún cambio, la tripulación está en una moral bastante alta, lo que pasa que, bueno, hoy sale un mal día y hay que cogerlos así. Se iba a decir, quintos en la clasificación general, hoy puede costar algo cara esta regata. Bueno, a ver, puede resultarnos cara, pero bueno, vamos a compararlo con el año pasado. El año pasado por estas fechas estaríamos de 9º o 10º y ahora pues si estamos de 5º, mejor vamos, ¿no? Bueno, que bajemos un par de puestos, pero bueno, estamos mejor que el año pasado. Mucha suerte para Cabo, gracias, Joaquín. Gracias a vosotros. Horrela egin behar dira hausnarketak. Burua erabiliz eta hotz. Naiz eta zure taldea hor leian jardun. San Pedro, 14:23, iaia Astilleroren denborata. Nola sartu denu gaitziago gara, baliza jotzera, botatzera joan da. Oraindik ez du ikusi, ziago gatxar bat, Mikel. Zabalantxean edo, pentsa, zenbat, dozen aterdi ziagoa ikusi ditu, eta hor norabideak, garbi, nola zikoan, kanala aprobetxatze aldera, une batean eskatzen du errekaren barru aldera sartea, bestetan kanpo aldera, eta horregatik ez dira treniruak zuzen ikusten. Hemen dator Kaiku. Aizea bera, Ibon. Aizea bera, nik uste dut korronteak geratu dela, eta korronteak geratzen denean eta urak buelta hartzen duenean, aizea aldaketa orduntxe geratzen da. Horren iruditzen dut, ia korronterik gabe ari direla hauek, aizea bai baino. Ia korronterik gabe. 14 Kaiku. Astillero baino 8 bizkorra. Txanda kontrolpean dute. Kortaren mutil. Akabok ez dio bueltarik ematen, 20 segunduko atzerapenarekin ari dira. Galiziako gorria. Kontua da gainerako estropadetan, lehenbiziko luzean edo bigarren luzear dira arte edo kaldu bai, gero rekuperatzen azten dira gaurrez. Gaur goitzi berakoa, badirudik ere ezina dela. Eta gaur tanda dominatzen ari dina, Kaiku da, Mikel. Eta diferentziak pixkanaka, zabalduz, bai. Ea San Juan Darrak. Horra, Joseba Fernandezen taldea. 6 segundu zituen galduak, bigarren ziabogan. Eta orain 10 segundutik gora joango da, Ia beste hon, beste. 14:27. Auzuen atzetik, San Pedrotarren atzetik gaur, San Juan Darrak. Ontzi bateko atzerapena. Ia 4 segundu ere badira. Begira, San Juan Darra nora datozen, oraindik ez dugu hau ikusi arratsalde osoan. Orain arte danak estriborrera ikusten genituen, korrontea, nolabait ies egiteko. Eta San Juan Darrak erditik, horrek esan nahi du, Joseba Fernandezen iritziz, ura bera hasi dela edo korronteak geldi dagoela. Bizi-bizi, Jose Manuel Berazarekin hitz egiteko aukera izango dugu, San Juan Darren ordezkaria eta hementxe ari zinean, referentziak eta ematen. Bai, gaude ja. Albiste txarrak ematen bide batez. Bueno, oaindikan guzia da, eta bueno, a ver nola bukatzen da. Kaiku ari da demorarik onena markatzen, txanda honetan, azken luze honetan demora jatea ezinezkoa dirudi, ez da? Bai, oso zaila izango da, aizien kontra gainean oso zaila izango da. Are aldatzen nahi da, ez da? Bueno, magia uste bera de joa ya. Sorterik onena, San Juan Darrentzat, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zui. 14:47 Kabok.
Portugalete baino 3 motelago, San Bertolomeu baino 8 bizkorrago. 8 ontzi leian eta kabo 7 aitzateke. 3 ziabogan, ziabogan ere bai. Bai, gaur atzera pausoa. Gustavo Vázquezen mutilentzat, aurrera pauso, eta ondi zamarra. Aizea bera. Eta Kaiku tarteak zabaltzen. San Pedrori 13, San Juani 16, Kabori 24. Kaiku denborarik onena markatzen ari da, Olmedio referentziak ematen ari da, eta hemen aldamenean Pedro Maria Bando, arratsaldeon. Arratsaldeon. Momentu estanda kontrolpean, Bai, hasieratik nik uste dut gaur asbatu egin dugula, ritmo nik uste dut bardin izan dela hemen pasatu egin eta oin 3. luzian bere bai, eta oso erregularra bigarren txandakoa, aukera dugu beste txandakoa bere bai holan jarritu ezkero postura bat lortzea. Bizkaiko txapelketan bigarren tokiarekin konformatu behar izan zenuten, baina eskainitako irudia askoz ere hobea izan zen, Bai, hor ibili ginen bai bigarren ziagoraino eta 3. ziagoraino hor 3 segundo tarte horretan. Aldiak nahiko txigen ziren, azkeniko momentu nik uste dut gamari genuen, bai ostantzen nahiko posik atar ziren den mutilak estropadan ostean. Horrek motivatuko ditu mutilak, ez da? Bai, gaurko estropada espero dugu biertarako gure estropada dela Portugaleten eta nahiko motivatu espero dugu ateratzen. Eskerrik asko. Libia, bai! 19 eta 34, ia 10 segundutan hobetu du Astilleroren kronoa. 19-34 eta ez dakipa, gaur ere, errekor zenbakitan. Ez ote garen ibiliko, Mikel, 19 eta 25. Eta 25. Castro, 2008. San Pedro Kaikurekin 3. ziagoan bederatzi zituen galduak. Larri ibili. Azken minutu luzean, 39 palati gora. Asier Zubinaga. Oso estropada, dotorea egiten ari dira, Kaikutarraga. Egira denbora. Emeretzi. Kriston denbora. Ikeragarria. Marka momentuz. Marka. Eta emeretzi. Esan digu Pedro Maria Bandok, bihar, Anbilan bandera Portugaleten, gure estropada, han horrezko txandan aritzeko asmoarekin, eta kronoa oso ona, gaur Kaiku lorturiko. Oso ona, orain arteko estropadarik onena, Kaikutarrentzat, eta, horrezko txandakoek, arraunan egin beharko dute Kaikuren hau, irabazteko eta ea korronteak zer egiten duen. Bai, ze gainera, begira, Kaiku San Juan baino 19 bizkorrago. Asko da. Aurtengo San Juan honi 19 segundu. San Pedrori 15 eta gaur estropada eginda eta oso krono ona. Eta ematen du Kaiku kaste honetan, bai Bizkaiko txapelketan lekeition, bigarren izan zen. Eta baita ere gaur, pausu garbi bat eman duela gora. Hala, ematen du, emaitzei eta denborei erreparatuta behintzat, nabarmena. Eta berriro esango dute, argi horrezko txandakoek, Kaikuren denbora hau, oso aintzat hartzeko baita. Aize ufada batzuk, aize bobadadaren bat edo, eta krono hau oso aipagarria baita. Hemen dator San Juan. Bai, San Juan, 19 eta 28. Momentuz 3. txanda honetan. San Pedroren atzetik. Eta Cabo Astillerorekin, erreferentzia zaintzen. Hor da. Cómodo atrás. 19 eta 44 markatu du Astillero. Sigue más. Sigue. Ointxe ritmoa gora. Sigue ahora final. Kabokoek. Sigue que se acaba. Sigue que se acaba. 3 de San Juan ahora. ¡Ahora arriba! ¡Arriba! Alfonso Díaz Patroia. ¡Arriba! ¡Ponete, Joveni! Hamar galdua zituzten, 3. ziagoan. ¡Vámonos! Gaur ere hauek estropadaren zatiriko gena bukaeran. Hoi ez da nobedadea dagoeneko. Gerlari utza dira, Ibo. ¡Sigue, Xavi! ¡Que esto acaba! 5 más! 6 más! 7, sigue! Astilleroren denbora hobeto egingo dute gaina. Sigue! Sigue, 5! 1! 2! 3! Hemen Cabo. Ez, Astilleroren atzetik izango. 1! Segunduren bat gehiago. 19 eta 46.
19:46 Kabok, Jaun Andreok, koska handiarekin gainera, Kaikuk markatu du referentzia horrezko txandako ontzientzat. 15 segundu terdi, Kaikuk San Pedrori bigarrenari, San Juani 19 segundu, gero Astillero Kabo, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. Hor duzue, behin-behineko zailkapena. Horrezko txandako lau ondia falta dira, lehenik eta bengoz Tiran izango dugu lanean, gero Orio, jarraian Urdaibai, eta azkenik lidera Hondarribia arituko da. Hori dena, Merkatala Aholkuen ostea. Agur bero bat berriro Oriotik ikusentzule zareten guztioi. Orioko kanpinaren bandera hemen jokoan, eta momentuz Kaiku izan da ontzirik azkarrena, lehen bitxanda jokatu eta gero. 19:08 estropada eremuko marka hemen Ibaian, Kaikuk ezarri du. Orain artean marka hori 2008an Castrok lortua zen, 19:25 hain zuzen. Protagonista bat orain pantailetara, Jon Salsamendi hain zuzen, Orioko semea, Urdaibaiko prestatzailea. Estropadan eta bezala, guk beti ohiko hitza da, baina ez dugu espekulatzen, da gaur ez dugu espekulatuko. Saiatuko gea alik eta estropik honen egiten, eta estropadanetan bandera bila jutekea. San Seixon behatzi garren ingen nunde banderan esperantzak inatak ginen ureta, eta hori ez da aldatuko. Gero urak esaten, iruditze zait, halako egualdi janoain nahiko naztu badabil, ez dakit, trumoi girua dano zer da, baina iruditze zait erlojupekoa izanik, dano kale beretik izanik, eta bakuitzak bere maila eguneko unen edo eguneko unetik gertu emate bali mau, iruditze zait zailkapen nagusiai dagokionez bintzat, ez dut uste gaur puntu asko irabazi edo galtzeko eguna danik, baina banderan poxa hartzeko eguna bada, eta toki onak danak dira bandera irabazteko, baina hori jo segurazki honenetakoa. Ea ba, joan zen urtean Urdaibiek lortu zuen, garaipena, ez du. Ea ba gaur, eta bere intentzioa garbi adirazi ditu, Salsamendi jauna. Bukerako gustatu zait, Tiran, gero, minutuko tartean Orio, jarraian Urdaibai, gero, azkenik, lidera Hondarribia. perdón. Oraindik aize pixka pai. Bigarren txandan bataz bestekoa, 7koa izan da, ipar mendebaldetik, lehenengo txandan, 12,7koa. Hauei komeni zaie lehen balien ateratzea. Hortxe dira galiziarra. Tiran, zailkapeneko laugarrena da. 42 puntu ditu, Oriok 43, Urdaibai 49, Hondarribiak 57. Bizi irteran hauek ere, eta laiste, aurten ikusten ari garen, arraunketa berri horretara jarriko dira. Gehiago izan ez, eta gaur aipagarri, Mikel, kanba doz bera, entrenatzailea, aurrekalari lanetan ikusi dugu, lehorrean ere bai, eta gaur kontranketi jarri da, horretik, Kabaleiro ere sartu du, Luzkinoz atera eta Kostaz ere bai, Roberto Kostaz, eta honek ustalian eta mutil asko eta asko rekin osatzen du kuadrilla, eta gaur ere bai. Eta irtera puntuan prest etxeko trainerua, Orio. Orio Gipuzkoako txapelketan bigarren, Hondarribiren atzetik, eta azken estropada irabazita, San Miguel Ligari dagokionez, Kontxako uretan. Hortxe doaz Oriotarrak hasierako txampa. Bizi irtera, Oso ondo irtetzen ari da aurten Orio. Egan egiten doaz. Bai. Irtera, bizi. Hor da Orio. Eta Igor Makazagak gaurko honetan, aritz etxe beste sartu du Istriborreko banda. Hori da, pasaden igandean, Donostia bandera irabazi zuen taldearekin alderatuta aldaketa bakarra. Aritz etxe beste sartu du, 3. tosta Istriborrean, eta Odei Arrizabalaga Lehorrean utzi. Eta bestetik, aipagarriak aso, Karbaile da eta errazti bezalako zaldiak, badirudi momentuz gutxiago sartzen ari... Minutu bateko lanean, Oriok 3 segundu sartu dizkio Tiran. Hor da Bou Bizkaia trainerua. Haze zalaparta hori da trainerua mugitze hori,
tankeko lanetan gaur, Miguel Ángel Ruiz Ababorren eta Jon Elortegi Txapas Istriborren eta izen handiak ordezkoen tostan, Ibon. Bai, bueno, aurten badiru Iker Zabalari, egokitzen nahi zaiola lehorrean gehiago geratzea. Bai, bueno, barruko kontuak izango dira horiek, Luis Ángel Salvadorrek espaldatik jarraitzen du, eta akaso gaur deigarriena, ligako trainerua ikusita, Xavier Zulaika aurrekalari veteranoa lehorrean dela, Mikel Ojeda bermeotarra aurrekalari postuan dela, eta Iñaki Goikoetxea lekitxarra berriz, Babor espaldan. Eta minutu batean, Orillorekin konparatuta Urdaibaik 2 segundu galdu ditu. Hemen da Hondarribia, liderra. Hondarribian rotazioekin jarraitzen du Orbañanoze. Hori da, gaur bestea beste. Ongi neurtuak. Hori da, bueno, aldaketa asko egiten ditu Mikele gaur kanpoan, Jauregi, Zagartzazu, Iñaki González, Peñategi azu, eta Gari Uranga, eta bueno, Udabe Babor espaldan, eta Jon Lizarralde, eta Jurgi Irultagoina, laugarren tosta estriborrean. Orbañanozen kuadrilla, eta hasierako txampan, Orio Hondarribi baino, zertxobait bizkorrago, minutu erdi batean segundu bat. Orioren hasiera ikeragarria iruditu zaigu, eta GPS-ak emandako datu sortak hori birkonfirmatu egiten du. Erreferentziarik onenak Oriok markatzen ditu. Hondarribiri 2 segundu, Urdaibairi 3, Tirani ere 3. Eta goeneko begira, lehiatiletan Orio, arraunketa, irterako unea ikusi edo, orain ikusi eta goeneko zabalduta, ondo bukatuz eta presari gabe. Sigue trabajando este recorrido al pecho. Orain Hondarribiari da. Hondarribik demoraldi honetan, lehen luzean, apurtu ditu, edo bideratu ditu nolabait estropada asko, garaipen asko. Hori da, eta Hondarribiaren inguruan, askotan esaten da bai itxasoan artistak dira hori bai. Baina leunean ere, garaipen handia dituzte hauek. Eta argi bili, beraz, egungo lider sendo honekin. Erreferentziak Orioren aldekoak, ea Tirane. 4 eta 37an gelditu dute Galiziarrentzat hor kronoa. 4 eta 37, hor referentziarik onena Astillerorena. Galiziako ligan lankideak bukatu da estropada puntuagarriak gaurkoa, hain justu ere Oleirosen, Koruña aldean, eta Amegrobek eskuratu du garaipena, bigarren ares izan da, eta Mugardoz 3. beraz, sailkapen nagusiari jarraika dabiltza traineruak, eta Amegrobek segitzen du sailkapen nagusiko lehen tokian. Hor da datua beraz. Orio Hondarribi baino segundu bat bizkorrago, Urdaibai ere hortxe, 1-2, Tiran 3. Tiranek badaki segundu asko galtzen hasieran, da gaur uste dut puntuan irten direla, Urkori abisua, irakoitze. Begira, egurrezko arraunarekin oraindik. 4 eta 22. Kaiku baino? Bat okerrago? Begira nora doan, irakoitz erdira jotea erabaki du. Hauen ustez, urak buelta hartu du, lehen estriborrera, ikusiko du orain Urdaibai eta Hondarribiak zer egiten duen, baino, begira Orio nora datorren, Ibaiaren erdi aldera. Claro, Korronteak buelta hartu du, Korrontea aprovechatzeko. Soso Núñez, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, esta tanda de honor parece que va a estar bastante apretada, Sí, bueno, nosotros en el objetivo de la tanda de honor es hacer una buena regata, tenemos las referencias de los rivales que ya han remado y sabemos que, bueno, que los otros 3 son muchos gallos para nosotros, pero bueno, lo vamos a intentar darle toda la guerra que podamos. ¿Crees que están cambiando las condiciones con respecto a las otras tandas? Bueno, yo creo que sí, ahora mismo la marea debe estar parada, en la primera subía un poquito y yo creo que, bueno, que se está viendo que tanto la segunda como esta nos está costando ir hacia arriba, pero sin embargo hacia abajo vamos a venir con menos resistencia. Mucha suerte para Tirán, Suso, gracias. Gracias. Antzeman behar du ba, hor David Alvarezek, nondik nora. Hor gero ikusiko dugu, baina ikusten dena da, David Alvarezek estriborrera jo duela, eta ikusi ditugun treneruen artean, hori orditi datorrela. Berdeak aurretik dira eta referentziak ematen Amonarriz. Hori eta Urdaibairi pare bat, hori bat, Urdaibairi 2, Tirani 4. Eta begira, oser zaldaien arpegia.
Barrutik, nekea barrutik joango da, baina badirudi nekatu ez dela hitz. Sigue, atento, Txalo! Uriok lau 32. Txalo Carrioni abisu eman dio. Lau eta 32. Orioren denbora markatu dute hor, Kaiku baino bat gehiago. Hondarribia nola... Ea, Juan etorri oso egin da gero. Hondarribik hori bat, Urdaibairi bi, Tirani bost. Hay que acabar al viento, Hay que acabarle! Ikuspegi honetan ederki antzematen da nondi datozen ontziak. Nondi datozen, hor, niri iruditzen zaita askotan, esate baterago. Horiok egiten duena larri bili, Urdaibaik eta Hondarribiak hori egitea, alegia. Horiok hanka sartzen badu guk ere bai, baina guztiak berdin egingo du. Eta alde hortatik, Hondarribiak bentaja du, bai baitaki horiok eta Urdaibaik 6 bilbide egin duten. Atzetik doaz, ikusi egiten du. Baina gainera, bai Salsamendi eta baita Orbañanosek ere, etxeko sukaldea bezain ongi ezagutzen dute, estropaderemo. Pentsa, bueno, bertakoak izaki, bueno. Eta, beste alde, Begixiarka Kaikuren erreferentzia, azter dezagun, Batipat orain. Hori da. Orain lan erditako kronoak konparatzen ditugunean. Orain korronteari erreparatuta normalena treneru hauek horrezko txandakoak alegia azkarrago etortzea izango da, baina aizea ez da geratu. Hondarribik hori bat, Urdaibairi lau, Tirani 7. Sentirlo! Lehen esan duguna, zenbat etzaten den aurten Tiran, Horra, begira. Nolabait, Tiranuen arraunketa, errespetu oso esango dut, baina Euskaldun du eginda, ez? Hori da. Han pixkat, Jose Manuel Francisco markatu zuen eskolaura, gutxiago etzan, eta aurten, beste urta baino gehiago etzanaz. Tiran lan erditan, 9:42. 9:42. Astillerok baino 2 gehiago, Kaikuk baino 8 gehiago. Orain Orio Hondarribia Kaikuren denboretan. Hortxe. Hemen dator Orio. 38 paladan, hoi baino erritmo biziagoan. Eta San Nikolas ontzia. 10 eskatu ditu irakoitzek. Aitzebola da batzuk, bai orain, Bai, orain handiz 10 ditu zait. Kaikuren erreferentzia, 9:34. Orio, behetik, 9:33. Kontuak ez du ditugu, Hor da Orio. Haze burrunda, Herri osoa bultzaka dute. Makazagaren mutik. Hemen, Bermeotarra. No hay estrés, escúchame. Concéntrate aquí, Referentzia Hondarribirena da. Hondarribi orain Orio baino 3 bizkorrago. Urdaibai Laura, Tiran 11. Kronoak aztertzen baditugu, bigarren luze honetan eta Batipat bigarren luzearen azken zatian Hondarribi ongi dator. Bai, tartea zabaltzen ari da. Segundu baino zabaltzen. Talen gorka Aranberri entzuten genuen, estresik ez, zanez, olegia presari gabe egiteko. Eta gaurko honetan aurrekalari lanetan. Ea nola moldatzen den. Eldu dio. 9:35, primeros entzun dut horazpitik. Zerbait esan egin behar. Ez dituzte, apartean, 2 segundo. Kaiku baino bat gehiago. Kaiku baino bat gutxiago markatu du Orio. Eta lan erditan, aurrenak, oraingoz Orio berehala Hondarribi etorriko da, eta Hondarribi Orio baino 3 bizkorrago dator. Esan daiteke 7 segundotan 6 traineru. Pentsa, zer berdintasun.
Eta ondarri bitarrek, orain txegin dute, Mikel? Azken 2 minutuan, lan dotore askoa. Honorik onena markatuko dut. Bai, eta abantalia atxoa, Bederatzi eta 29. Hori. 3 luze, Kaikuri eta Urdaibairi 5. Honek beste ikeragarrizko auspoa emango dira. Ez dakigu, Kaikuren 19 eta 19ko denbora horrek nolako etekin ekarriko dion banderari begira, baina gutxien ez uste dut, bihar, etxean, horrezko txandan izango direla ambilanpe bandera. Zerbait. Zerbait gehiago nahi izango dute. Horrela jarraitzen. Txandak horrela jarraitzen badu, urte hasieran denok favoritotzat jote genituen lau treneruak, bihar ikusi ditzakeko horreneko. Agustín Aramburu, arratsaldeo. Bueno, enhorabuena por el campeonato de Vizcaya. En esta nueva edición de la regata de Orio estamos viendo que Urdaibai está perdiendo algo de tiempo, pero es que está muy ajustado toda esta tanda de honor y también el tiempo marcado por Kaiku. Bueno, ahora veremos a ver cómo acaba. No es que sea regata para nuestras condiciones, pero bueno, hasta que acaba no se puede decir nada. Por cierto, que Kaiku ha marcado el mejor tiempo en esta segunda tanda. En el campeonato de Vizcaya también dio una muestra más, ¿no?, de ese avance. Bueno, que Kaiku no creamos que está y hace muy buena regata. Yo creo que si no va a estar ganando, igual segundo o tercero sí saca. Bueno, mucha suerte para Urdaibai. Gracias, Agustín. Eskerrik asko. Aramburu jaunaren azalpenak. Ez dakit guztiz bat natorren, berak eginiko hausnarketarekin, Ibon, zer itzi duzu? Ez dela haien baldintzei begira estropada egokia? Indarrez bintzat hor indarra bada. Zeinik du motor gehiago? Indarrari dagokionez motorra bai, gero oreka, kiloak eta motorra eta dena nahastu behar da, ez? Jakin badakigu, lehen ondarri bitarrei buruz izan duguna, orain Urdaibairi buruz izan dezakegu. Jakin badakigu, itxasoan artista hutsa direla, bai, eta oso ondo manejatzen direla, baina herrioan ere, taldeari erreparatuta, egin beharreko taldea du, Urdaibai. Tiranen denbora 4 eta 29 Kaikurekin konparatuta urruti. Eta Tiran, San Juan baino, 2 segundu gehiago erabilita 3 luze egin da gero. Jakoitz Etxeberriarekin hor gelditu zaigu irudia. Eta hortxe gogor, Hondarribiak hori 4, Urdaibairi 8, Tirani 15, horrezko txanda honetan. Abantaliak hortxe jarraitzen du, bigarren luzean hor 2 minutuan edo Hondarribiak horratera ditu, 3 segundu, teledizkio hori, eta abantalia horrexen jarraitzen dute. Grazia boba. Arraunetxetik herriko plazara nolabait hor moldatu da, Hondarribi. 14 eta 26 hori. Abante, guazen nola zan duen, hortik atera egin behar da. Berriruari geratzen geratu gabe. Berriro ere erdira, begira. Argi eta garbi. Eman dugu abanta. Hondarribik hori, 4-5. Escúchame, cadencia, pero acábale. Urdaibairi 8, Tirani 16, orain bai, Tiran. Orain bai, Bide ezberdin hartuta. Hori da, ikusiko zuen entrenatzale. Hor kontua, bigarren luzean seguru, truko kamadoz entrenatzaileak atzera begiratu eta erreferentzia hartu izango zuen. Eta orain, erabaki du, lehen egin ez zuena egitea. Hemen Urdaibai. Hortzaika parean, azken maniobra egitera. Hondarribi beti kronorik onena markatzen. Hori 5, orain Hondarribiri 8. 14 eta 30, Kaikuk baino 6 gehiago. Iñaki Arostegi, nabaria da etxean ari zaretela, Bai, izugarrizko giroa dago, lehen esan izuten bezala herria bolkauta dago, estropadakin eta etxeko bitreinerukin, eta oso giro aparta dago, bai. Aizu, ziztu pizian atea zarete. Bai, oso irtera oso nahi dugu, hasieratik lehenengo luzean denbora honena markatzen egon geha, baina, bueno, bain badirudi Hondarribia daula aurretik, nahiko kontrolpean dula ematen du estropada, aber azkeneko luzen horrestutzeko aukera daukagun. Sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko.
Hemen dator Hondarribia. Azken ziaboga egitera. Atento Txalo. Zanga bere hau beti erne. Bi paladare zitu galdu. Arrauna hotzi. Amalau eta hogeita bi. Kaiku baino segundu terdi bizkorrago. Gaur ere, bandera eramaten badute, ondo estutura eman barko dutela. Eta lehen ikusi dugu, Aroztegi izketan ari zela, Urdaibaik gora beren bat izan duela ziagoan. Unanuek, arrauna aldatzen edo, ez dakigu puskatuta edo toletetik atera ote zaion, balizaren kontra egin da. Zerbait izan du gora beraren bat Urdaibaik. Hemen Hondarribia, erreferentziarik onena markatzen pingan inotek eman dizkiote datoak eta banderaren bila berriro, egurrean hortxe Hondarribia, Orio ere, hortzak estututa, eman da eman. Hondarribik hori post, Urdaibairi bederatzi, Irani emezortzi txanda honetan. Eta begira, erritmoak, Orio, biziago da, zera baino. Biankeko erreparatu, biziago, Orio, ritmo biziagoan. Nabarmen. Hordatoa, Hondarribirena. Kaikuren erreferentzia oso kontuan hartzekoa, 19-0-8. Orain arteko marka hemen, Estropada eremuan Ibaian, aixo hobetu du, 6 segundutan hobetu. Gaur bakarren batzuk hobetuko dute, Hondarribia pai eta Orio bere larri bili. Eta hemen orain aizeufa da, txoroa nahikoa da, txesta ora bandera eramateko, Une honetan Hondarribik hori 6, Urdaibairi bederatzi, Tirani 20. Eta Tiran zubipetik pasa eta badator. Balizaren bila. Eldu gara badator, Mardo kontrainerua. Egira kronoak. San Pedrorena baino kaskarrago, eta San Juanena baino hobea. 19-37. Behin-behineko zelkapenean 3. kokatuko ditu. Horda, hori jo, zubi azpitik orantxe. Orantxe zubipetik, Rioaren erditik, bizi arraunean, Hori 6, Urdaibairi bederatzi. Egira hori jo. Kaikuren kronoa 19-19. Ez du ematen. Baina honek esan nahi du, 19-21, honek esan nahi du, Hondarribik eskura duela bandera. Eta marka, noski. Erne, ikus dezagun. Urdaibaik. Txaskeneko luze egin duen, eta ziagoako kora bera horretatik errekuperatu duen. Egira erditik. 19-21 eta 12, behin-behineko demora hori jotan entzat. Hor dator Urdaibai. Hondarribik hori 6, puntu hortan, Urdaibairi 10. Hauek ere zeinen bizi, Azkeneko minutu oskoa, berroi palatik gora. Jakin badakite, banderarik ez dutela, baina puntu daude joan. Asko gainera, asko balio dute goiko postuei begira. Hondarribia aurretik bada gutxienez, bat galdu, ez bi. Hori da. 19 eta 24. Orio baina kaskarrago. Hori da, Kaiku eta Orio kokatzen badira hortartean, 3 puntu jango dizkio Hondarribia. Orain bai, orain igo dute hauek. Dagoeneko minutu osoa daramate hauek ere. Orio baino 6 segundu bizkorrago. Kaikuk Oriori 2 atera dizkio. Horrek esan nahi du, Kaiku baino 3 bizkorrago datorrela Hondarribia. Traineru bat bizkorrago. Hondarribi bandera nahi du. Hondarribiarrak banderaren bila. Lidertza sendotu. Marka hobetu. Dena egin nahi dute.
Eta lortuko dute, Hondarribia! Laugarrena. Bai, 19-16. Hondarribiak 19-16. Estropada harrigarria jaun Andreo. Itxasoan onak eta ibaian ere bai, Ibor. Begira, Leunean zer egin duten gaur. Estropada hasieran esan dugu, Itxasoan bai artistak dire, baina Leunean ere badakitela. Eta lehenbiziko erreferentziak Oriotarren aldekoak izan dira, baina errekuperatu eta nagusitasun osoz. Eta nola, eta ze marka. Laugarren bandera. 19 eta 15 eta 88. Eta lau treneru. Kaiku bigarren 19 eta 19, Orio 19 eta 21, Urdaibaik 19 eta 24. Bihar, ohorezko txandan izango dira denak. Aurrera zara, Hondarribiarrekin. Posi dago Frantziz González Etxabarri eta ez da gutxiagorako zorionak, Eskerrik asko, nola ez. Bai, lidertzan sendo, gaur beste bandera bat, errekorra hautsiz gainera. Gaur ere beste estropada bikain bat ikusi dugula gure partetik, eta bueno, gure lana ondo egiten ari garela eta emaitzak hor daude. Itxasoan, errekan, geldi ezina dirudi aurten Hondarribiak, Bueno, momentuz ezin hobe gedoaz gauzak, honek esan nahi du, bueno, aurreko lan guzti hori ateratzen ari dela kanpora, eta bueno, espero dezagun horrela jarraitza. Eta hori gaur Kaikuk bigarren txanda horretan markatutako denbora gainditu ezina zirudiela. Bai, egia esan denbora hori ikusi dugunean, esan dugu sekulako denbora ona zela, eta bueno, nahiko beldurrakin hasi gera estropadan. Baina ikusi dugu referentziak nahiko berdintxoa zirela, eta asko estutuz lortu dugu garaipen berri hau. Eskerrik asko, eta zorionak, Frantziz. Eskerrik asko. Lidertza ederki sendotu dute, orain artean 8 puntuko tartea zegoen, Hondarribia eta Urdaiberen artean, eta orain 11. Hondarribiak 69 eta Urdaibaik 58. Asko balio du gaurko honek Hondarribiarrentzat. Beste 3 puntu gehiago, Sakurako, eta, bueno, oraindik liga asko falta da, uste du bihar beteko dela ligaren erena, baina, bueno, batetik puntutan aldea eta bestetik itxuran, Azte azkenean Gipuzkoako txapelketan Itxasoan erakutsi zuten, eta gaur erlojupekoan, eta haze taldei, Urdaibaik, Orio, Kaiku, gaur errekor zaharra, 3 treneru hauek, puskatu egin dute, Mikel, eta hiei, Hondarribia gailendu zaie, eta, bueno, hortik kontuak atera, ze mailetan dabilen aurten Mikel Orbañano zen taldea. Hor da zailkapena, Hondarribia, Kaiku, Orio Urdaibai, gero San Pedro Tiran, San Juan Astillero, Cabo, Motel gaur 9. Zierbena, Portu eta San Bertolameu. Zurinaga orain, patroien zailkapenari dagokionez, 3 puntu bildu ditu, Irakoitz Etxeberriak 2, Iban Gomezek 1, eta Zurinaga arduraduren ontzitik bueltatzen ari da, bere elastiko zuriarekin, Lakaixaren elastikoarekin. Eta Zier Zurinaga buruan da 9 puntu, Irakoitz Etxeberriak ere 9, Ormazabal eta Endika Perezek 7, eta Aranberri gero 4 punturekin. Hori da saritxo bat gaur Kaikurentzat, baina Kaiku aste honetan bai Bizkaiko txapelketan eta baita gaur ere hemen hobeto eta nabarmen gora. Beste itxura bat eban dute bai Kortaren mutilek gaurkoan eta baita Bizkaiko txapelketan ere. Beno, bigarren tokiarekin konformatu behar, ala ere ez da bat ere txarra, ez da? Hombre, ez da txarra, benetan posturik onena liga honetan, eta benetan uste dut estoparik onena duerik gabe, ez da? Espero dugu emetik lana jarritzen, eta mutilek, ikusi dugu berbatan egon garen bitartean nahiko pozik agertu dira, eta biharko estropadarako, ez dakit, plus bat izango da, eta, espero dugu emetik aurrera, apurka, gorantza hori da gure lana, lehenengo leuren arten hasik eranpetzen genuen helburua zela, eta hortxe, jarraitzen lanean. Bigarren txanda horretan markatutako denbora onena izan zitekela ematen zuen, baina beste behin ere Hondarribia sartu da horretik. Bai, lehenengo eta bine zorionako Hondarribiri dauen estropada, ikusten zan ja irugarren ziagoan ja marea ja hasi da jaisten aputxo bet, eta banekian hortxe muguan gupetzakan nuen 5 segundokoa, hortxe mugari izango zela, eta euro ja ganera denpora jakinta, estropada aparte egin da bela. Bueno, ala ere posiko goteko motiba badituzue zorionak. Bai, eskerrik asko. Zorionak Kaikuri, estropada ederra, zorionak Hondarribiari, garaipena,
eta hori gutxi balitz, laugarren bandera, 6 jokatuta, 4 irabazi. Bada zerbait, Eta zailkapen nagusian, bigarrenari 11 puntu egon. Bada zerbait, eta batez ere, ematen ari diren, sendotasun itxura emaitzari kaskarrena pasaden igandekoa izan zen, hirugarren, bai, ordu nik uste dute beste ziabogetan, honegiak etzituztela eman. Lau garaipen, behin bigarren, eta beste behin hirugarren. Pentsa. Erregularrenak irabazten du dira. Erregularrena. Aurreko batean esate genuen, bat formulan eta MotoGPen eta motoren fiabilidade hitza erabiltzen dute, eta hauek hori lortua daukate. Garagardo botila erraldoia ontzira, eta azkenik orain bandera Jaun Andreok, Orioko kantina bandera, Hondarribiak irabazi du, begira nolako posarekin bandera astintzen, Joseba Amunarriz. Ezen berrik ez dago nolako kirol lehia dagoen, haundi hauen artean hemen, eta Hondarribiarrek gaur garaipen ederra lortu dute, aurrera Sara Arostegi Jaunaren hausnarketarekin. Etxeko taldeak hirugarren egin du, hirugarren sailkapen nagusian, Hondarribia gaindiezina da, ezta. Bai, Hondarribi erakusten nahi da liga guztian, zehar oso indartzu da hola, gaur beste behin ere erakutsi du, zorionak eman behar, garaipenagatik. Eta, guk uste dute baita ere estropada oso nahi deula, estropada guztian hortxe hongea, beti tarteka segundu bat hori da, baina ni uste dut estropadako momentu gehienetan abiadura berdinean ibilik gala, Urdaibairi ere irabaztea lortu dugu, eta beste datu bat, Kaikuk ere oso estropa nahi dula, ez? Baina, nik uste gure mutilak bere buruarekin arrogoteko moduko estropada egin dutela, hortxe gaude, eta, esateten bete ezela, hau luze joango da, baindik estropada asko daude aurretik, eta estropada jarraituko dugu lanean. Eta biharko estropadari begira, beste egun bat Portugaleten, hori horren helburua beti bezala, hortxe borrokan egotea da. Bai, gu beti burrugarako pres joango gea amertare, aberran kaleekin eta lehenik eta baina ez emateko aldea daude, bihar, ez dut, Maria beran izango da, ez da, igual ez dago hainbesteko eraginik, eta ikusiko dugu, beste egun bat izango da biharkoa. Eskerrik asko eta zorionak zegoei ere. Bale, eskerrik asko. Arostegi Jaunaren hausnarketa, eta Ibon Gaztañazpi, datuak errepasatzen orain, lehen luzean kronorik onena Astilerok, bigarrengoan Hondarribiak, hirugarrengoan Kaiku, laugarrengoan berriro Hondarribiak. Horrek esan nahi du, transmisioen hasieran esan dugu, korronteak buelta emango zuela eta etzuela, nire iruditzen zait, lehenbiziko txandako treneruek maila apalena izanagatik, baldintzarik kaskarrenak ere korrientaldetik eta izaldetik beraiek izan dituztela, eta gero Hondarribiak eta Urdaibaik Oriok eta Tirane jokatu dutenerako, mareak, urak buelta emana zuen, eta hori aprobetxatu egin dute, Hondarribiarrek eta gainerako treneruek ere bai, Garaipena handia Hondarribiarrentzat gaur hemen, egia zan estropada dotorea egin dute, eta aipagarria esan dugu, beste ontzi berdeak Kaikuk gaur emandako pausua. Bizkaiko txapelketan bai, eta hemen ere bai, nolabait espero genuen mailatik behera ibili da, Jose Luis Kortaren kuadrilla, eta poliki badirudi bala torrela Ibon. Bai, gaur 3 titular eman beharko bagenitu, horietako bat, pasaden igandean horien agerpena bizi izan bagenuen, gaur Kaikurena. Aste hontan, zuk ondo esan da bezala, Bizkaiko txapelketan egin zuen, eta gaur ligan 19 eginda, 19 egiten duen treneruak, 3 ziabogetara, gaurko aizetxonekin ikeragarri dabil, hor kuadrilla bada, hor entrenatzailea bada, hor jakituria bada, eta Kaiku berriro agertu egin zaigu. Beste titularra kaso, 4 treneruk errekorra txikitu egin dutela. 19-28ko errekor zaharra, Hondarribiak, Kaikuk, Oriok eta Urdaibaik berak ere berrindu egin dute, eta azkenik aipatu Hondarribia lider oso zendo bat daukala San Miguel liga honek. Zalantzarik gabe, eta Hondarribiak gainera, egun ona ez duenean, aprobetxatu egiten ditu baldintzak eta eutxi, bigarren eta hirugarren. Gaur Urdaibaik 4. izan da, baina Urdaibaik denboraldi honetan 9. postu bat ere badu.
eta hortxe dago pekatua, horretxek apurtzen du oreka goikalde horretan Hondarribiaren alde, Ibon. Hori da, egun onena tokatzen ez denean, nolabait ere emaitzari eusten jakitea, hori bertute bada, hori indargune bada, eta Hondarribiak hori ere momentuz badu, baina, bueno, Hondarribiak gauza hon asko ditu, eta txarra bintzat bai, kontrario asko, eta kontrario oso zitelak ere. Zitalak eta Hondarribiarra egurra emateko Zitalak, galantarekin. Ino orkeste zelak aski hartu, kakotxak eta kirol, esan nahiarekin. Dagokion, zalantzarik gabe. Eta jaun Andreok, estropada ederrak ikusten ari gara, Hondarribiak garaipenak, baina bata besteren atzetik, egia zen nagusitasun ikaragarria darama, lau, hemen zelkapena, 4 bandera eta 69 puntu, Urdebeik 58, eta Orio 53rekin. Gero, Tiran 4. eusten, Kabo 5. eta Kaiku 6. postuan, 7. San Juan, gero San Pedro azken lautokitan, Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu, eta bekalde hori ere Ibon, geroz eta argiago du. Argitzen, Malagako estropadan eta Galiziatik bueltan desente ikusia genuen, eta hemen konfirmatzen ari dena batetik, Beirak entrenatzailea aldatu izanagatik, badiru dior problema handiena ez dela entrenatzailea, hor estropada erdionak ikusi dizkiogu, Beirari, baina estropada osorik ez. Bestetik, Zierbena gaur ere, Portugaleteren aurretik, eta puntutan ere, bueno, hor nolabait, Portugalete 11. postu hortan bakarrik geratzen ari da, eta 11. postu hori izango da, playoffera 11. horrek eramango du. Eta bukatzeko, Mikel, Kaikuren inguruan izan, Kaiku hon bat bai, dagoneko 6. jarri dela, eta 52 punturekin, okerrezpanago, eta horrezko txanda, 7 puntura daukala. Alegia, bihar horrezko txandan izango da. Bihar horrezko txanda. Bihar saria hortxe duan bilan bandera jokoan bihar Portugaleten, Ibaitzabaleko uretan, eta Kaiku horrezko txandan izango da, gaurko 2. postu bikainari esker. Sara Gandararen azken hausnarketa ere bai, Sara, San Juanen garaipena ikusi dugu, estua, baina ederra, eta hemen Hondarribia nagusi, tentsioa eta gozamena ere bai, irrifarra eder batzuk ere ikusi ditut. Sara, zure inguruan bildu diren protagonisten artean, ezta? Bai, eta Hondarribiak gainera posik egoteko 2 arrazoi baditu, gaur hemen bandera eskuratzeaz gainera, Plentzian KE2 ligari dagokion leia ere irabazi du Ama Guadalupeko traineruak, eta esan behar dago, Castrok irabazi, ez duela Castrok ezbarkatu, Deustuk irabazi egin duela KE2 liga, KE1 ligako estropada hain justu ere, eta Amegrobe, galde lehenago ere esan dugun bezala, Amegrobe nagusitu da Galiziako proba horretan, Koruña aldean egin den estropada horretan. Beraz, hemen leia borrokatua ikusi dugu, bai nesketan, bai mutiletan, eta nabaria izan da, urduri zeudela hemen ordezkariak eta presidenteak danak pantailetara begira, erreferentziak emanaz eta aldeak kontrolatuz. Bihar, beste estropada puntuagarri bat izango da, Portugaleten hain justu ere, lehenago 12etan hasiko da leian neskekin eta ondoren mutilak lehiatuko dira. Bertan kale zozketak aginduko du beti ordezkariak eta presidentek esaten duten bezala, eta sorteak ere aginduko du bihar. 12ak izateko 5 minutu falta direnean halako zeo zer, hementxe gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi dizuegu. Ederki bazara, bagoaz, Orion, gozatu ederra hartu dugu, erlojupeko estropada bikaina, datorren urtekoa, Ibon, ez dakigun hon izango den, hemen, edo itxaso zabalean berriro. Errepidea konponduta dago. Bidea konponduta dago. Datua hor utzeko. Hori da. Ederki erabakiko dute, erabaki behar dutenek, eta gu posi joango gara, ara, itxaso zabaleko estropada ikustera, eta baita ona ere, Ibaian erlojupeko lana zuei eskaintzeko. Bagoaz, eskerrik asko, eta bihar arte.